osoko bilkurak 7 gai izango ditu, eta bero-bero giroa behintzat horrelako dugu, horri gai horiek aztertzeari ekingo diogu. Berez, lehenengo gaia alkatetzatik jasoa dugu, eta da 2022ko bigarren hiruhilekoaren hiruhileko informazioaren berri ematea. Bai, ordaintzeko batez besteko epeari dagokiona, eta bai merkataritza operazioetan dagoen berankortasuna eta bestetik aurrekontuaren ejekuzioa. Orduan, txisune emango diot hitza, pixka bat aurkezteko, eta gero interbentziorik egin nahi balin bada, hitza hartuko da. Eskerrik asko Txomi. Aipatu bezala, udalbatzari ordaintzeko bataz besteko epeari eta merkataritza operazioetan dagoen berankortasunari buruzko hiruhilekoaren informazio ematea, eta bigarrenik bigarren hiruhilekoa 2022ko ekitaldi. Alde batetik, dokumentazioa espedientean dagoen bezala, kontu hartzailean dagozkion txostenak, eta kasu hontan ordainketaren bata besteko epea 7,37koa da, dokumentazio espedientea Foru Aldundira bidalita dago, eta hemen faktura dire 5.800.000 euroko pasakoak, eta kasu hontan Hondarribia Lantzeneko epea bakarrik hartuta epe luzeago izan du da, baina bataz bestekoa 7,37ko izan da, eta 5.800.000 euro horietatik, Hondarribia Lantzenen dagozkion fakturak 27.000 euroko horiek, hor bai, egunerokotasun atzerapen hortan bakarka hartuta hor dago ratioa, eta berriro diot, bataz besteko epea 6,37 egunekoa. Hori, ordainketaren bataz besteko epea, eta bestaldetik, bigarren lehenengo eta bigarren eta ejekuzio espedientea, kasu hontan, hor dugu aurrekontu alde batetik sarrerak, hasierako aurrekontua 24.300.000 euro pasatxokoa, gero finantza aktiboa kontutan hartuta 8. atala 40 milioi pasako aurrekontua osatu da, eta kasu hontan sarrerak bai 15.500.000 euro pasakoak dira, eta gastotan alde batetik berriro ere bai 24.300.000 euroko aurrekontutekan gehikuntzak kreditu aldaketan gehien bat inbertsio realak 2.600.000 eurotik 14.500.000 eurora pasa zirenak, hor duguna da gaur egun kasu hontan bigarren hiruhilekoa data 10.896.000 euroko gastua, naiz eta gaur egun 14.800.000 pasakoa izan, eta bataz bestekoa, hau da dagon dokumentazioa. Eskerrik asko. Eskerrik asko, hitza hartu nahi da. Aurrera ingo dugu joan. Bigarren gaia, herritarrak batzordetik datorkigu, eta Donostialdea Bidasoako landa garapenerako elkarteari, Bemendiri, landa eremurako garraio egokitu zerbitzu emateko agindua emateko proposamena. Eta Gotzoneri emango diot hitza, azaldu dezan, eta gero interbentzioak izango ditugu, eta bozketa. Bai, oso ondo, eskerrik asko. Arratsaldeon. Herritarren batzordean aipatu genuen gaia, iaz ekainaren udalbatzan Bemendi elkarteak udalaren bitarteko propio sendatu genuen. Prozedura osoko bilkurak bitarteko propioari enkargoa egitea dagokio, eta horregatik dakargu osoko bilkura honetara prozedura jarraitzeko. Gogorarazi nahi dut, herritarrentzat oinarriko beharretarako doako garraio zerbitzu bat dela. Zerbitzuaren helburuaren artean honakoak ditugu, isolamentu fisikoa eta geografikoa murriztea, isolamentu soziala eta personala murriztea, adineko pertsonei eguneroko jarduerak egiteko aukera ematea, oinarrizko zerbitzutara hurbiltzea eta beste pertsona baten menpe egon gabe, adinekoen osasun jarraipena egokia egitea, osasun zentroetara erraz joateko aukera eskainiz, geografia urruntzearen eragozpenek izan gabe. Zerbitzua zuzenduta dago landa eremuan bizi diren 65 urtetik gorako pertsonentzat, 60 urtetik gorako pertsonentzat udalerritik urrunago dauden auzoetan bizi direnentzat, edo mugikortasuna urriko pertsonentzat. Zerbitzua erabili daiteke oinarriko zerbitzuetarako.
adibidez, udaletxeko zerbitzutara hurbiltzeko, bai gizarte zerbitzuetara, bai bazera, hirigintzara, liburutegira, polikiroldegira, baita kutxa edo farmazira juteko, edo osasun zentrotara hurbiltzeko, baita ospital Bidasoara ere. Dagoeneko Bidasoako eta Donostiako hainbat eskualde eta udalerrietan abian jarri da, arrakasta handiz, hemendik kudeatzen duen garraio zerbitzu hau. Zerbitzu honen erabiltzaileen eta haien familian iritzia eta esperientzia positiboak zerbitzu honen baliagarritasun bermatzen du. Hirigunetik urrun bizi diren pertsonak beste joan etorriak erabat autonomak izan daitezen eta Hondarribiak eskaintzen diesaikien zerbitzu guztiak eskura ditzaten. Azken batean, zerbitzua oso tresna baliagarria izan da martxan jarri den udalerriko gizarte koherzioan eta berdintasunean sakontzeko. Doako zerbitzu hau, irailetik batetik aurrera martxan egongo da, goizeko 8:00 ordu batak bitarte. Hondarribiko udaleko webgunean ikuntza daiteke bai telefonoa eta informazio osoa. Harrera oso ona jaso dugu zerbitzuaren erabiltzaileen aldetik eta horregatik gure herritarrek zerbitzu hau izan ahal izateko prozedura jarraitzen dugu. Eta aipatu dudan bezala, osoko bilkuraren eskumena denez, Hondarribia bidez-bidez zerbitzuaren bitarteko propioari enkargo egitea proposatzen da. Eskerrik asko. Eskerrik asko, bai, esku hartu nahi da, hitza, bai ez ditxu. Bai, arratsaldeon, guztioi, mila esker. Gotzonek aipatu dituen arrazoi guzti horiengatik ere, guk landa eremurako garraio egokituaren zerbitzua ekimen egokia dela uste dugu. Gainera, kolektibo zaurgarrienetako bateri ematen dio erantzuna. Eta, okerez banago, behin baino gehiagotan ere, mugikortasun mailan guk aipatu dugun gai bat da. Beste kontu bat da, batzordean kontrako bozka eman geniola gure haserrea ere adierazi nahi genuelako. Ze gauza bat da ekimenaren espiritua eta beste bat da prozedura nola egiten den. Akatsak egitea gizakion ezaugarrietako bat da, eta hori normala da, baina ohikoa izateaz gain gurekin ez partekatzea, kasu honetan, teknikarien lana ere etzan beraiekin partekatu. Eta hemen gaude, ezta? Eta hori da isladatu nahi izan genuena batzorde horretan. Baina, bizilagun hauek ez dute zergatik gure haserrea jan behar, beraiek ez daukate inolako ardurarik honetan, eta horregatik aldeko bozka emango diogu. Bide batez, aprobetxatuko dugu eskatzeko auzoetan ez dago oso modu txukunean adierazita zerbitzuaren informazioa, telefonoa hola pegatuta dago pegatina batekin, eta hori ere modu txukunagoan jartzea egokia izango zen. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste interbentziorik. Bai, Noemi. Sí, nosotros estamos de acuerdo. Bai, gu ados gaude, ez ditxuk aipatu duenarekin, gaurko programaren aurkezpenarekin. Horrez gain, jakineke nuke zer esan nahi duen urrutiko leku horiek, zeintzuk diren auzune horiek, zeintzuk diren bizilagun horiek, nora jo dezaketen ados gaude planteamentuarekin, ados gaude garraioarekin berarekin eta adineko pertsonen mugikortasunaren behar izanei erantzun behar horrekin. Hala eta guztiz ere, teknikariaren txostenaren puntu batek harridura sortzen digu. Xabier Ruizek sinatutako dokumentua da, eta bertan agertzen denez, kostua zero izango izatea borondate politikoa da, zerbitzua ezartzea ere borondate politikoa da, baina behar izan hau ez da gizarte zerbitzuetatik planteatu, eta horrek harridura sortzen digu. Iruditzen zaigu garrantzitsua dela zerbitzua era berean ondo adieraztea, azaltzea erabiltzaileei zein den zerbitzu honen oinarria, eta badakigu 65 urtetik gorako pertsonei arreta zerbitzu bat eskaintzen diegula, hori oso ondo adieraztu behar da, izan ere batzuetan ikusi ditugu kontrako norantzak eta iritziak honen kontura. Eta iruditzen zaigu gainera jarraipen bat egin behar zaigula, hemendik hilabete batzuetara jakin beharko genuke gure zerbitzu honek ze erantzun jaso duen. Aukera, si me gustaría contestarte en principio el servicio. Bai, nik erantzun nahi nuke bai, publizitatu nahi da, eta adierazi egin nahi da, azalpenak emango dira, zerbitzuen inguruan, eta irailean egingo da, emango da honen berri. Urruneko auzuerek izan daitezke batetik Mendelu, eta abar, hau da, irisgarritasun zuzena, edo irismen zuzena ez duten gune horiek. Eta mugikortasun arazoak dauzkatenak, eta honek onura ekarriko dio herritar orori. Horrez gain, eta teknikariek adierazten dute,
orain arte, etzen detektatu, etzen ikusi behar izan hori, baina guk jaso ditugu horrelako eskabideak eta martxan jarri izan dira gisa honetako iniziatibak eta erabaki dugu proba hau egitea. Gero ikusiko dugu ea zerbitzu honek ondo funtzionatzen duen eta jasotzen dugun erantzunaren ondoren ikusiko dugu. Badirudi oraingoz harrera nahiko ona izango dela eta beraz jarraitasuna emango diogu zerbitzu honi. Bildutik, orduan ondo iruditzen balin bazaizue, egiten den proposamena bozkatzeari ekingo digu. Beraz, aldeko botoak, hau batez, onartua. Gaurko hirugarren gaia udala batzordetik datorkigu, eta 2022ko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda aldatzeari buruzko proposamena da, hain zuzen ere. Lehen aipatu dugun bezala, aurkezpena, hitz hartzeak eta bozketa egingo dugu. Juan Mari? Eskerrik asko txomin. Espedientean azaltzen den bezala hor ditugu txosten guziak, bai administrazio orokorreko teknikariena, azalpenakin, baita plantilla organikoan eta lanpostuen zerrendan dokumentazioa, baita ere herritarrak, uztailak egindako herritarra batzordean diktamena eta baita ere Eusko Jaurlaritzaren kultura eta hizkuntza politika sailaren txostena. Alde batetikan gogoratu historia pixar bat egiten ez dela aurrekontuakin batera onartu genitun RPTA, aldi berian komiteekin eta beste talde guztiekin landuta dago gaia egonkortze prozesu honena, eta orduan zenbait bilera egin ondoren bai komite eta udaleko sindikatuekin, azkenekoa maiatzaren 12an adostasun bat lortu zen egonkortze prozesu horretan zenbait lanpostu sortzeko. Maiatzaren 12an alkate dekretuan 2022ko enplego eskaintza publikoa onartu zen, baitaren maiatza 23an onarpena Gipuzkoako aldizkari ofizialian argitarapena argitaratu egin zen, eta uztailaren 6an berriro komitearekin batera negoziazio maila egin zen, adostasun bat lortu, eta uztailaren 7an batzordea, udala batzordea egin genuen, plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda diktaminatu zen, udal batzan onartzeko. Kasu hontan plantilla eta lanpostuen zerrenda aldatzea proposatzen da, hau da, egonkortasun prozesu horretan sartu behar diren zenbait plaza, kontutan egun behar da, egonkortze prozesuetatik etorritako lan eskaintzan jasotzen diren plazak sortu behar direla, egonkortze prozesuan guztira 51 plaza lan eskaintza publikoan eta 9 konkurtso oposaketa, kasu honetan 9 konkurtso oposaketa, eta 32 konkurtso bitartez beteko direna, guztira 51. Horietatik, zenbait plaza eta dagokion lanpostu, jada egiturazko RPT-an eta plantillan existitzen dute, eta ondorioz ez da beharrezkoa izan horiek sortzea sortuta daudelako. Eta beste kasu batzuetan ordea ez dira plaza ez da lanpostuak ere nahiko egungo RPT eta plantillan eta egonkortze prozesuetatik eratorritako izendapen guztiak egitekoan beste horregatik proposatzen da hoie denak egitea. Hoie dira hain zuzen ere sortu biharreko plazak eta lanpostuak. Hain zuzen ere egonkortze prozesuan hautaketa prozesua bukatzean lan eskaintza publikoan eskainitako plaza guztietan karrerazko funtzionarioa izendatzeko plaza nahiko bermatzen dutenak. Egungo haue dira plazak dira aipatu bezala 13 udaltzain plaza, 2 administrari laguntzaile, delineante bat, kulturteknikari bat eta arkeologo bat. Lanpostuaren ezaugarriak gaur egun jada plantillan existitzen diren lanpostuenak dira, eta pareko lanposturik ez dutenen kasuan moldatu egin dira beti ere gaur egun lanpostu horiek jasotzen duten ordainsaria bermatuz. Hizkuntza eskokizunari dagokionez, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza eta kultura sailak eskatzen duen bezala guztiei ezarri zaie hizkuntza eskakizuna. Beraz, ekartzen den dokumentua proposatzen da onartzea udalbatzari. Eskerrik asko. Bai, hitza hartu nahi da, bai.
Arratsaldeon guztioi eta eskerrik asko hitz emateagatik. Hemen proposatzen den egonkortasun prozesu hau modu baikorrean ikusten dugu. Legez behartuta egiten da, baina urte luzeetan hitz egiten aritu garen aldi baterakotasun tasa neurrigabea dugun honi, irtenbidea emateko balio izatea espero dugu. Bazen garaia. Hemen gaur proposatu diren lanpostu hauek edo RPT-an lanpostuen zerrendan gehitzea proposatu diren lanpostu hauetaz behin baino gehiagotan urteak daramatzagu hitz egiten. Kasu batzuk oso adierazgarriak dira, hala nola arkeologoaren kasua, kulturteknikariaren kasua, hemen aditzera ematen den delineantearen kasua eta baita administrari laguntzaile baten kasua, 15 urtetik gora interinitatean lanean aritu diren langileak ditugu eta behin baino gehiagotan ere hitz egin izan dugu, gu hemen gauden urte hauetan behintzat, horien egoerak erregulatu behar zirela. Espero dugu. Nospait emango dela. Urte askoren ondoren neurri batean arrazoia ematen zaigula iritzi diogu eta alde horretatik begi honez ikusten dugu bere orokortasun horretan. Zertzela da batzuk baita aipatu nahi genituzke, izan ere urte guzti hauetan ere hitz egiten jardun izan dugu behin baina gehiagotan administrari laguntzaileen plazei buruz. Eta iritzi diogu ez dela egokia gaur egun administrazio publikoan administrari laguntzaile gisa plazak izatea, lanpostuak izatea, bai IBAPetik eta Eudeletik eta uste dugu jaso izan ditugula oharrak adieraziz egokiena litzakela administrari plazak bihurtzea administrari laguntzaile plazak zirenak eta hori hemen aldarrikatu beharra daukago gaur ere. Izan ere, Txisunek aipatu duen bezala bi administrari laguntzaile plazaz hitz egiten dugu berriro eta ez ditugu gustoko administrari laguntzaile plazak. Administrariak izatea eskatzen dugu. Bestalde batetik ere beste zertzela da bat hizkuntz eskakizunei dagokionean aipatu nahi genuke ere eta hain zuzen Jaurlaritzatik egiten duten txostenean arkeologoaren plazari dagokionean egiten duen aipamena gogora ekarri nahi genuke eta Jaurlaritzatik aipatzen digutena da arkeologoaren plazaren ezaugarriak ikusita egokiena litzatekeela laugarren hizkuntza eskakizuna jartzea, naiz eta hirugarren hizkuntza eskakizuna onargarritzat ematen du, baina beraien gomendioa da laugarren hizkuntza eskakizuna jasotzea lanpostu honetarako eta guk bat egiten dugu herri administrazioetan hizkuntza normalizatzeko zuzendariak egiten duen txosten honekin eta gure eskaera hortik joan beharko luke. Eta bukatzeko eta behin baina gehiagotan hitz egin izan dugu eta orokorrean begi honez ikusten dugun prozedura honetan murgiltzera goazenean, aipatu da hemen ere, enplegu eskaintza publikoa alkate dekretu bitartez kaleratua izan dela, baina gogoratu nahi dugu ere eta hemen udalbatza honetan eta baita batzordeetan ere behin baina gehiagotan adierazi izan dugu udal talde honetatik, enplegu eskaintza publikoa urtero dekretu bitartez kaleratu izan dela eta ni hemen nagoen eskeroztik sekula ez da bete alkate dekretu sinatutako enplegu eskaintza publiko hori eta hori betetzen ez den bitartean ezinezkoa dugu ez lanpostuak egonkortzea, ez karrerako funtzionaririk izatea eta neurri batean
neurri batean, horren adierazle da gaur egun Hondarribiko udalean langilegoaren egoera aztertzen dugunean daukagun arazo nabarmena. Horregatik eta behin baino gehiagotan aipatu izan dugulako inflexio puntu bat behar dugula, prozesuak martxan jartzen direnetik aurrera bozkatuko ditugula proposamen hauek alde, gaurkoan ere esan beharrean gaude, susmo ona hartzen diogun arren, horiek gauzatzeko inolako erremintarik ez dela martxan jarri. Eta beraz, gure aldekoa ezin du izan bozkak, abstentziora joko dugu, kontra ez dugu ingo, abstentziora joko dugu, eta eskakizun batekin gainera. Gure eskakizuna izango da, egonkortasun prozesu horiek abiatzen diren garaian, udala izatea, prozesu horiek burutuko dituen administrazioa. Gure erronka da, gure herriaren erronka da, gure arduraz eragindako egoera baten aurrean gaude eta pentsatzen dugu langilegoaren interesei begiratzen badiogu eta merezi dutela iritzi diogu, udal administrazio honek erantzun beharko liokela prozesu horiek abiatzearen beharrari. Mila esker. Eskerrik asko, beste interbentziorik, bai, Josu. Bueno, nik esan dut oso azpimarratu beharko dena da, lan nahiko interesgarria egiten ari garela, egiten ari dela teknikaria kaso hontan, eta bere kasuan zein negozio responsable gaita ere. Yo tengo que decir que este proceso... Eta prozesu hau, Europako eskakizunekin eta Eusko Jaurlaritzaren beharrekin ezarritakoa da, planifikazio bat behar dugu, eta beraz, bertako udaletako funtzionarien egoerari erantzun behar zaio, eta horretarako aldi baterako plaza horiek egonkortu egin behar dira, eskakizun horri erantzun behar diogu, baina gai hau nahiko zaila da. Izan ere, hainbat urteren ostean, ikusi dugu, urteak daramatzala hainbat pertsonak udaletxean lanean, eta egoerak ezberdinak dira, eta horrez gain profilak ere hor daudela. Eta badirudi orain, ebaluazioen ondoren beste profil horiek aldatu egin direla eta exigentzia maila edo betekizun maila handitu egin direla. Iruditzen zaigu hasi den prozesua interesgarria dela, hori onartu beharra dago, baina era berean iruditzen zaigu hutsune batzuk badaudela eta dena ez dagoela lotuta. Gaur-gaurko ez. Profilen eztabaidari dagokionez, profil hauek ezartzen dira modu ezberdinetan, ikusi dugu bata hizkuntza eskakizunei dagokiena dela eta lanpostuaren arabera edo bizi den herrigunen arabera bata edo beste aukeratzen dela, hori batetik eta bestetik azterketen gaia ere hor dago. Hau da, deialdi hauek plazaratzen direnean, deialdi horietan erabaki beharra dago ea foru aldundiak bideratu behar dituen eta berak aztertu behar dituen azterketak, edo eta udalak diren ardura hori hartu behar duten erakundeak. Hemendik planteatzen dena, foru aldundiak egitera, auzitegien gauziengatik. Hornik badauzkan nire zalantzak iruditzen zait, beste formula bat topatu behar dugula, udaletxetik bertatik eskumen gehiago izateko, eta gutxienez proba batzuk, azterketa batzuk, udaletik bertatik egiteko batzuk hobeto ezagutzen dugulako gai hau eta behar izanak zeintzuk diren. Hemen, kasu honetan, ezin dut egindako lanaren kontrako bozkariek eman, baina jarraipen egingo diogu, martxan jarritako proposamen honi, eta gure helburua izango da, etxe honetan lanean diharduten guztiek euren dagozkien plaza horiek lortzea. Hori da gure helburu nagusia. Eta beraz, guk
Hori adierazten dugu, izan ere, estabilizazioaz hitz egiten dugunean, estabilizazio edo egonkortze horretan, funtzionaritza postuetan hainbat urtez diharduen pertsona bateren kasuan, ez da egoera berdina, izan ere postura lehenengoz aurkezten den pertsona bati ezarri zaiokegu profil lingüistiko bat, baina 8-10 urte plaza hori betez daraman pertsona batek behar bada beste profil bat dauka. Eta hor, auzi horietan aztertu egin beharreko kasuak dauzkagu, ikusi egin behar dugu kasua zein den, izan ere postu hauen atzean pertsonak daude, eta sentikortasun hori eduki behar dugu. Hori dela eta, iruditzen zait hasi dugun lan honetan, aleinak egingo ditugula alik eta hobekien jarduteko, guk jarrepen egingo diogu, gure irizpideekin, aipatu ditugun irizpide horiekin, saiatuko gara alden neurrian behintzat, bakoitzak bere postua mantentzen saiatuko gara, baldin eta ez bada, beste norbait joan nahi izatea langileak berak, baina bertan lanean dihardutenek, bertan jarri nahi badugute, gu saiatuko gara, hori bermatzen izan ere, ez dira hainbeste bertan lanean diharduten horiek eta historikoak diren horiek, sarritan aipatzen da horio. Eta egia da, udaletxe batean, historiko izatea edo bertan lanean dihardutea oso garrantzitsua dela. Izan ere, lanean hasten den bat, hasi berria da lehenengo, bigarren eta 3. urtean ere. Horretarako behar dugu urte luzeetan bertan lan egin duen pertsonak bertan izatea. Errazago jarduko dugula, eta hor ikusten dugu, baditugula gure aholuneak, eta horrez gain, udalean bertan lan egiten dutenek ere ikusten dugu. Iruditzen zaigu egonkortzea ezinbestekoa dela, eta hori dela bidea. Hori deletan nik abstentzioa botatuko dut, momentuz, eta jarraipena egingo diogu prozesu honi. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Josu. Bai, Xabier. Arratsaldeon saiatuko naiz errepikatzen esan diren gauza, baina bi gogo eta lehena hemen aipatu izan da hizkuntz profilak eta hori. Hemen konsideratu egin behar dugu erakunde publikoek hiritar guztien eskubideak betetzeko daudela eta instituzioei dagokie eskubideak ezagutu eta betearaztea. Eta ikuspegi horretatik euskaldunoi dagozkien eskubidea betetzeko maila guztietan eta alor guztietan bete beharko lirateke. Euskararekin egiten dena errotik bazterkeria hutsa besterik ez da. Eta hori kontutan hartu behar da, adibidez arrepeteak egiten direnean, eraldatu daitezke irizpideak eta kontratazioa soslaietan eta zalantzan edo arriskuan jarri hiritar batzuen eskubideak. Ikuspegi horretatik guk bai jarraipena egingo dugu eta gure zalantzak badauzkagu zenbait kasutan, kasu honetan Igorrek aipatu ditu batzuk, ezta. Bigarren konsiderazioa egiten duguna orokorrean beti izan dugu eta berriro ere aukera aprobetxatuko dugu berdintasun teknikaria, goi mailako teknikaria eskatzeko. Ez da, berriz ere errepikatu behar baldin badut errepikatuko nuke, baina aukera bat galtzen ari gara kasu honetan, eta gero berriki jaso dugun gizarte zerbitzuetako langileen idazki bat, guk errepeten testu inguruan salatu genuen bere momentuan, bereizketa egiten zela gizarte langileekin eskatu egiten genuen, berdintasun hemen bulego teknikoko lanpostuen kasuetan eta gizarte zerbitzuetako lanpostuen artean desberdintasunak eta haiek salatzen dute agraria konparatiboa. Guk bat gatoz. Langileek eta aldarrikatu nahi dugu, ez dakit negoziatu izan diren beraiekin, itxura denez ez dakigu erantzun zaion eskaera horri, biztan denez hemen langileen batzorden aldetik eta gizarte zerbitzuako langileen artean zerbaitek kale egiten du, baina hau dela eta bestea dela, nik uste tokiko udal gobernuak oraindik ez du lortu gure kontrako botoa, baina nahiko gertu gaude. Abstentziora joko dugu kasu honetan, baina larria iruditzen zaigu kasu honetan batez ere, hizkuntzaren aparte utzita,
men berdintasun prozesuetan hutsune hori oso larria iruditzen zaigu eta batez ere lehen esan dudan moduan, uste dut Hondarribiko udalak aukera galdo egiten duela, udal langileriaren egoera ez egonkortzeko, ze prozesu horrekin guk bat gatoz, baina bai orekatzeko, eta berriz ere berdintasun teknikaria. Eskerrik asko. Zondo, eskerrik asko. Orduan, bozkatzeari ekingo diogu. Egin den proposamenaren alde, kontra, abstentzioak. Udalerria batzordetik dakartzagu hemendik aurrerako gaiak. Hondarribiko hondartzara Ramon Iribarren pasealekutik sartzeko dagoen arrapala luzatzeko okupazio makida onartzeko proposamena. Eta zerbitzu zinegotziari emango diot, zerbitzuen arduradunari, azaldu biezagun zer den proposatzen dena. Txalo. Bai, Arratsaldeon. Hondarribiko hondartzara Ramon Iribarren pasealekutik. Bai. Hondarribiko hondartzara Ramon Iribarren pasealekutik sartzeko dagoen arrapala luzatzeko okupazio makina onartzeko proposamena. Dakargu. Gobernu talde honetik argi daukagu irisgarritasuna oso garrantzitsua dela gure herritarrentzat, eta horregatik lanean gaude. Hiriko puntu desberdinetan lan egiten. Kasu honetan, hondartzako eremua egin ziren lan batzuk. Lan horiek izan ziren arrapaleko bukaeran marearen ondorio sortzen zen koska kentzeko, eta horretarako ezkerreko aldetik arrapala luzatu egin zen aurrek urtean. Hondartza eremua transizio ekologikoa eta erronka demografikoako ministerioa da, beraz gaur hona ekartzen duguna, da arrapala horrek okupatzen dituen 76,20 metro karratuaren okupazio emakina 15 urterako, eta luzatu daitekena 30 urtetara. Prozedura hau udal batzordetik pasa ondoren, udal batzarra ekartzen dugu bozkatzeko. Mila esker. Hitza hartu nahi du, norbaitek? Bai. Bai, arratsaldeon eta eskerrik asko. 2021 urtean, maiatzan, gure taldeak erabiltzaileen irisgarritasuna bermatzeko arrapala luzatzeko eskaera egin zuen. Horregatik aldeko bozka egingo dugu. Eskerrik asko, beste norbaitek, ez? Beraz, bozkatzeari ekingo diogu, arrapala luzatzeko okupazio makida onartzeko proposamenaren alde, hau batez, onartua. Gaurko bosgarren gaia, bi Zaldunborda bi eremuan plangintza bateragarri egiteko hitzarmenaren hasierako onarpen proposamena. Eta hitza emango diot Mariari azaldu dezan, eta gero hitz hartzeak eta izango ditugu eta bozketa. Eskerrik asko, arratsaldeon. Esan den bezala, Irungo eta Hondarribiko udalek interesa daukagu, Zaldunborda inguruko eremuan hirigintza garapena egiteko, bertan jarduera ekonomikoak ezartzeko. Horretarako, hitzarmen bat proposatzen da, horren eremuan mugak azaltzen dituen plano bat ere aurkeztu egin da, eta esan bezala, jarduera ekonomikoak ezartzeko antolamendu irizpide orokorrak jasotzen dira. Baita ere, Hondarribiko udalak Irungoari kudeatze agindua ematea xedatzen du. Ezagutzen dugu eta badakigu Hondarribiak
jarduera ekonomikoak garatzeko lurrak behar dituela eta gure hirigintza arauak onartzen dituen bezala, une honetan aukera hori daukagu eta Irunekin batera proposatzea begi honez ikusten dugu. Baita ere, gure udal arkitektaren txostenan horrela agertzen da, eta gaurkoan onartuko dugun tresna edo proposatzen dugun tresna hori da hitzarmena sinatzea Irungo udalarekin. Esan bezala, kudeaketa aginduaren arabera, Irungo udalak egingo du plangintza, baina beti ere udal bakoitzak eskumena izango du bere onespek erabakiak hartzeko. Beraz, gure ustez aukera ona izango da jarduera ekonomikoak garatzeko, beraz gaur hori proposatzen dugu, bi udalen arteko hirigintza plangintzaren arabera hitzarmen hau sinatzea. Mila esker. Hitzartu nahi da, bai Igor. Bai, bueno, udal gobernu taldeak, PNUek, kasu honetan, Zaldunborda du jomugan orain ere. Kasu honetan, errepidearen beste aldea. Eta badiru Txomin Sagarzazu alkateak aurretik egindako akats berberak errepikatu asmo dituela. Zer duzu Txomin Zaldunborda eremuarekin? Esplikatuko dut zergaitik galdera, ulertuko diazu. Bateragarritasun plan bat proposatzeko garaian, nahita ez planteatu behar dugu eremu hori nondik datorren eta norantz bilakatzea nahi dugun. Eta oraingo honetan, beste behin, hirigintza gaiak interes orokorrei erantzun beharrean, interes pribatuei erantzutea proposatzen digute Hondarribian PNUek eta Irunen PSek. Jabetza pribatuko eremu honetan, jaben aldetik irregulartasunak burutu dira behin eta berriz. Administrazio publikoaren laguntzarekin, esan beharran gaude. Baina hau azalduko dut ere, pixka bat aurrerago. Bateratasun plana idazteko proposamena lurzoruari eta hirigintzari buruzko 2/2006 legea hartzen da oinarri. Baina aurrez aipatu bezala, Zaldunborda bi eremu honetan, horren jatorria edo nolabait hausnartu beharra daukagu, zertara bilakatu nahi dugun erabakitzeko. Eta horretarako, 2000 urte hasieratik edo egin dugu irakurketa bat. 2002 urtean, Zuhaizti ederraz osatuta zegoen lurzoru honek dituen 17.000 metro kuadroak hemen ikusi daiteken bezala. Zuhaizti ederrau 2004 urterako ebakia izan zen, ia zuhaitz guztiak bederen. 2006 eta 2000 hori ez dakigu baimenekin, baimenik gabe edo nola burutu zen, baina hor ebaki egin ziren ia zuhaitz guztiak. 2006 eta 2009 urteen artean, errepide bat egin zen, N626 edo Gantxurizketako bidea ezagutzen dugun hori, horren azpitik, Bidaurreta eta Zaldunborda gaina eta Zaldunborda eremua lotzen dituenak. 2017 urtea, iritzi diogu urte garrantzitsua dela afera honetan, 2017 urtera arte Zaldunborda bi eremu hau zabortegi deskontrolatu bat bilakatzen da, jabeen erantzukizuneko zabortegi hain zuzen, aurretik udalbatza honetan hainbestetan eztabaidatu izan dugun Zaldunborda gainaren eremuaren antzera. 2017 urte horretan, inolako tramitazio hori gabe, inolako udal baimenik gabe, jabekideek lanak hasten dituzte. Legeztatu gabeko obra horiek geldiarazteko jakinarazpenak egiten zaizkio lurzoruaren jabekideei. 2017an
baimenik gabeko lur mugimenduak ere egiten dituzte eta betetze lan batzuren inguruan ere ingurumen teknikariak nolabaiteko txosten bat egiten du adieraziz eremua kutsatua izan ahal izan dela. Baina kontrolik egin gabe lana jarraitzen dira. 2018 urtean obrak klandestinoak direla jakinarazi eta gero obrekin jarraitzen dute, udalaren inolako geldiarazte agindurik egon gabe urte horretan, 2019an ere obrekin jarraitzen dute, udalaren inolako geldiarazte agindurik egon gabe, eta 2020 urtean amaitzen dituzte lanak. Kuriosoa da, baina 2021 urtea ezkeroztik, aurrez, udalak jakinarazitako jarduketa ekonomikoa martxan jartzeko ezintasuneko jarduketa bat jartzen dute martxan bertan. Kamioentzako aparkaleku gisa erabiltzen hasten dira lurzoru hori. Eta 2022 urtean, gaur egun, orain, era klandestinoan eginiko lan horiek eta era klandestinoan martxan jarritako aktibitatea legeztatzeko prozedura bat proposatzen zaigu. Zeren, orain landu nahi den hitzarmen honen bitartez, konpatibilizazio plan bat egin asmo dago eta konpatibilizazio plan horrek legeztatu egiten du, de facto, gaur egun bertan dugun aktibitatea. Eta guztia ez da ahotsan hitzek esaten duen baieztapen bat. Guztia udal teknikariek beraien txostenen bitartez, eta alkate jaunak, txomin esan dizudan bezala, zenbait dekreturen bitartez eginiko ebazpenen bidez jakin ahal izan dugu. 2017an, lehen aipatu dut urte garrantzitsua zela 2017 hori, alkate dekretu bidez burutzen ari ziren baimenik gabeko obrak eteta agintzen dio lurzoroaren jabetako bati. Honekin batera, ohartarazten dio lanen etete agindua beteko ez balu, zehapen espedientea ireki dakiokeela eta dagokion isuna jarri. Horrelakorik ez da gertatu, eta 5 urte pasa dira. Jabekide bati ere jakinarazten zaio, hilabeteko epean obra ilegala legeztatzeko dokumentazioa aurkeztu behar duela. Baina dagozkion dokumentazioak aurkezten ez dituenez, ez du inoiz legeztatzerik lortzen. Beste espediente batean, edo beste alde batetik, urte berean, jabekideak lursail horretan kamioi aparkaleku bat jartzeko kontsulta urbanistikoa egiten du Hondarribiko udalean. Eta alkate jaunak dekretu bidez lurzararen jabeari jakinarazten dio prekarioan kamioi aparkalekua ezartzearen aurkoko txostena. Ezin da. 2017 sari gara, eta 2022an gaude. Honi gehitu behar zaio, Gipuzkoako ekologistak martxan talde ekologistak, noski, salaketa idatzi bidez zuzendu ziola Hondarribiko alkateari 2017ko ekainako 28an. Beste espediente batetan jasotzen da salaketa hau. Idatzi honetan gertatzen ari dena jakinarazten du eta lanen berehalako etetea eta zigilua eskatzeaz gain, espediente zigortzailea irekitzea eta egindako lanen eraizpena eta lurraren hasierako egoerara lehengoratzea eskatzen da. Harrigarria den arren, alkate jaunak ez du inolako zehapen espedienterik abiatzen, are gehiago lan klandestinoek aurrera jarraitzen dute. Hau da, ez dugu behartuta gauden kontrol neurririk ere ezarri. Kuriositatez jaso dugu espediente horretan, hain zuzen, ahotsan hitz udal taldeak ere garai antzekoan, 2017 urte horretan, idatzia helarazi ziola arkitektu Andreari, kamioien aparkalekuaren inguruan eta lurzorua kutsatua egon zitekenaren kezka argitzea eskatuz. Egia esan, memoriak batzutan
urrun harrapatzen ditugun eta hainbeste gai jorratzen ditugun honetan, sorpresa batzuk ematen dizkigu, izan ere, lanketa bat ere bere garaian egina bazegoen, eta talde bezala ere jakinarazi genuen udalean egoera hori gertatzen ari zela. Noski, idatzi hauekiko eskumena eta ardura duen alkate jaunak entzun gor egin zuen. Ez zigun ezer adierazi. Azkenik, ikusi ahal izan dugu, 2018ko urrian, arkitektu Andreak egiten duen txostenean jasotzen dela lehen aipaturiko guztia. Bai isileko obrak geldiarazteko agindua, baita kamioien aparkalekoa ezartzeko kontrako txostena, eta aipatzen du ere material ez ezagunez egindako balizko betelan ilegal bat existitzen dela. Eta Eusko Jaurlaritzaren ingurumen lurralde plangintza eta etxe bizitzako ingurumen administrazioaren zuzendaritzari komunikatu zaiola egoera hau. Ez dugu ezagutzen aldiz, Jaurlaritzatik espedientea zabaldu den, azterketak egin diren, edo inolako komunikaziorik izan den, espedientean ezpaitago jasoa. Eta gaur egun Zaldunbordabi eremuan zer aurkitu dezakegu? Lehen aipatu bezala, kamioientzako aparkaleku bat. Gaur egun. Aurreko astean ateritako argazkiak, dozenaka kamioiren erremolkeak bertan jasota daude. Hau da, baimenik gabeko obrak egin dira. Jarduketak eteteko aginduak, egindako aginduak, demandako aginduak urratuak izan dira. Eta espreski gauzatutako ezin zitekeen aktibitate ekonomikoa burutzen ari dira. Hau guztia noski, beharrezkoa den jarduketa lizentziarik gabe. Eta nora begira dago alkate jauna? Eta nora begira udala? Kasu honetan, hau guztia aipatzen dut, eta legediari ere begirada bat ematea gustatuko litzaiguke. Eta lehen aipatu dut, konpatibilizazio plana 2006ko lurzoruaren legean jasota dagola. Eta laugarren tituluan, hirigintzako antolamendua bermatzea eta babestea arautzen da. Titulu horren lehenengo kapituluan, printzipio orokorrak jasotzen direnean, 204. artikuluan, aipatzen da hirigintzako antolamendua bermatzeko eta babesteko eginkizunak. Udalak arduratuko dira lege honetako xedapenak eta legea osatzeko edo garatzeko emandako arauak eta gainerakoak betetzea zaintzeaz. Legean ezarritako helburuak betetzeko eta aldarrikatutako printzipioak sustatzeko. Bigarren puntuan, titulu honetan arautzen diren ahalez baliatzeari ezingo zaio uko egin. Horretarako agintari eta funtzionarioak behartuta daude ahal horietaz baliatzeko, ezarritako prozedurak astera eta izapideak egitera. Kasu bakoitzerako aurrikusetako epeen barruan. Egin behar hori ez betetzeak diziplina erantzukizuna ekar dezake. Bigarren kapituloan, hirigintzako lizentziei buruz jarduten da, hau da nola jarratu beharko lirateken lizentzia guzti hauek. Hirugarren kapituluan, ikuskapenari buruz. Laugarren kapituluan, disiplinari buruz. Eta erregulatzen ditu ezkutuko jarduketak, berehalako etetea, eta baita ere ezkutuko jarduketak legeztatzeko araubidea bera ere. Baina horiek ez dira jorratu. Azkenik 5. kapituluan hirigintzako arau hausteak eta zehapenak aipatzen dituenean, deigarria egin zaigu 225. artikuluan hirigintzako arau hausteak aipatzen direnean 4. puntua. Eta hemen esaten du, erantzukizuna izango dute lurralde antolamenduan eta hirigintza eskumena duten toki erakundeetako kideek eta agintariek gauza hauek egiten dituztenean. A. Lege honetan xedatutakoaren arabera, hirigintzako lizentziak edo egintzak jarduketak naiz jarduerak legezkotasuna, lurralde antolamendua edo hirigintzako plangintza hausten dutenean
edo uste hori zilegiztatzea dakartenean. Halako egintzak erabakiak hartzeak, halakoen alde bozkatzea edo halakoetarako baimena ematea. Eta B, ezkutuko ekintzak edo jarduerak eta hirigintzako araua usteak ikuskatzeko, babesteko, konpontzeko eta zehatzeko ahalmenez ez baliatzea. Lurzoruaren lege horretan, bertan jasotzen da nola burutu behar diren konpatibilizazio planak. Baina ez aldugu legedia aplikatu behar espediente honen, hauen aurrerakinen eraginak argitu artean? Uste dugu, ezinbestean jorratu behar direla irregulartasun horien argiketak. Eta zaldunborda bi eremua lehengo egoerara itzuli beharra dagoela, 2002ko egoerara. Eta udalaginduak ez betetzearen ondorioak aplikatu behar direla. Eta ingurumen sailari lurzoruan burututako betelanak kutsagarriak izan daitezkenaren zalantzak argitu ditzala eskatzea dagokigula. Berezia da, baina jaso dugu ere idatzi bat non jabekideak berak aitortu egiten duen jarduketa irregular horiek egin dituela. Baina bide hau jorratu beharrean, Hondarribiko PNUek eta Irungo PSek proposatzen dute konpatibilizazio plan bati ekitea. Hau da, egindako irregulartasun guzti horiek legeztatzeko bidea zabaltzea. Txomin, irregulartasunak zuzendu gabe konpatibilizazio plan bat abiatzea herritarrei hirigintza gaietan legedia ez betetzera dei egitea dela uste dugu. Araua ez betetzeak ez duela ondoriorik esatea da. Eta gainera denborarekin erregulatuko zaizkiola aditzera ematea. Eta hori gure iritziz arduragabekeria handia da. Beste ikuspegi batetik esan da, zergaitik honi bai, jabekide hauei bai, eta beste jabekide batzuri ez. Norbait delako da egiten digun galdera gure buruari. Hau guztia azalduta, eta datozen hilabeteotan gai hau lantzeko konpromisoa hartzen dugularik, Ahotsanitz udaltaldeak bateragarritasun plan honi kontrako bozka emango dio. Mila esker. Eskerrik asko, bai bestek. Bai, nik alderantziz. Nik ulertzen diat egindan diskursoa, baina nik alderantziz egingo diat. El punto 6 de este gaurko plenoan, Hondarrubiaren egoerari buruz, etorkizunak, eta dana gaude ados turismoak eta holako gauzak importantea dire, baina beste bideo batzu jorratu behar direla. Quiero decir que el debate que vamos a... Esan nahi dut, udalbatza honetan planteatuko dugun azken puntua, gure proposamena izango zen, gure politikak izatea arlo publikoa, etxe bizitza, lurzoru industriala, zerbitzua eta kultura. Bide horretatik joango lirateke gure proposamenak. Eta guretzat oso garrantzitsua da, publiko den hori izatea, eztabaidaren ardatza, jarduketen ardatza, baina horrek ez du esan nahi publikoa, hau da, baldin badago erakunde pribatu bat industria arloan aurrerapenak egin nahi duena, ni alderdi publikotik jarriko dut behar dena gauza hori aurrera emateko. Baina ni beste alderdi batean zentratuko naiz. Hitzarmenak bateragarritasun planaren irizpide orokorrak ezartzen ditu. Jarduera ekonomikoetarako lurzorua esartzea, eta azalera horretan, eremu horretarako eraikigarritasun egoki bat finkatzea eremuaren eta inguruaren arabera.
antolamendu xeatu egiteko udalerri bakoitzak plan partzial bat izapidetuko du, edo plan partzial bakar bat izapidetuko da 2 udalerrietan. Antolamenduan errekastoa babesteko berdegune bat jasoko da behar bestekoa. Eta, jarduera ekonomikoetara kalifikazio globalerako erabilera baimenduen araudian ez dira baimenduko espresuki logistikako erabilerak. Hau da, gasolindegiak eta hornidura unitateak barne. Niretzat hau nahikoa bermea da Hondarribiako lurzoru batzuetan jarduera ekonomiko industrial bat izateko. Hor mugatuta dago garraioarena, ez? Baliorantzirik ematen ez duen hori. Eta hau da planteamendua, eta gu etorri gara pleno honetara, planteamendu honekin, ni ez nahi beste gai batzuetan sartuko, eta bada beste gai garrantzitsu bat, Irun eta Hondarribi ados jarri dira, guretzat garrantzitsua den eremu bat garatzeko. Hondarribian beti esaten dugu zerbitzua garrantzitsuak dira, baina alderdi industriala ere sustatu behar dugu nolabait. Kritikatu izan dugu, eta hemen beti historikoki hitz egin dugunean, kritikatu izan ditugu, turismoan bakarrik zentratu diren alkateak ez da, eta industrialde batera utzi dutenak. Eta nire ustez filosofia hau aldatzeko unea da, eta hause da filosofia, eta batzuetan filosofia honetan, badira gai batzuk, heldu behar ditugunak, ni ekologia ingurumenaren babesarekin ados nago. Baina hau da esan duzun guztiaren aurkako antidotoa, beraz, ez dago arazorik, eta arrazoi gehiagorekin guk proposamen honen alde egingo dugu, inolako zalantzarik gabe, alderdi historikoa zari naiz, beti esan izan dugu bere garaian Hondarribiak turismoari bakarrikan begiratzen zion, eta alderdi industriala ahazten genuen. Zenoski, kostaldean ez bakarrik Hondarribian, helburua zen tximiniekerik ez botatzea, turistei ez zitzailako komenik, ez? Orain aukera bat dugu, ez? Eta aurrerago ikusiko dugu. Zaldunbordan, goiko zati hori beste kapitulo bada, baina gu ados gaude. Eta gure bozka aldekoa izango da. Bai, Bildu. Bai, txaldeon, kerrik asko, Txomin. Bueno, gu ez gara sartuko kompatibilizazioekin, printzipioz, kontra ez gaude, ez da ere ez gara sartuko partikularren xestra, udala eta partikularren artean dauden xestretan, naiz eta iruditzen zaigun egin diren apunteak interesgarria direla eta argi eman behar zaiela, baina guk ez dugu ulertzen zergatik horrelako presarekin ari garen lanean. Lur horiek aspalditik erregulatzen saiatuak dira, ez da egin den lehenengo eskaera, ez da bigarrena, ez da hirugarrena. Aspalditik saiatu da txostena aurrera ateratzen, 2017ko apoa izan zen aukera bat, etzen aurrera atera. Geroztik apo hori erori da, orain 96ko arau subsidiarioekin ari gara lanean, eta azkenean txostena horren inguruan egin behar izan da. Eta ez dugu ulertzen, horrelako presarekin hau aurrera eramatea, justo momentu honetan, apoa eztabaidatzen ari garenean. Eremu horretan, interes handiko proposamenak daude, apoan bertan landu eztabaidatu eta hemen udalbatzan onartu behar direnak. Tartean adibidez, badago Bilduk egin duen proposamen bat, apoan proposamenak helarazteko tramitazioa gainditu duen proposamen bat, eta inguru horretakoa da, korridore ekologikoaz ari naiz, eta egia da, Zaldunborda 2 delako eremu honetan zuzenean, ez duela ikutzen nahi bada, paperean azaltzen den korridore ekologiko hori. Baina guk proposatzen genuen azpiegitura bat,
bai animaliak eta bai flora, errepidea alderik alde pasaz ezaten, zubi bat eta horrelako azpiegitura bat antolatzeko. Zeinek esaten digu, hori, hemendik urte batzutara, apoa onartzen denean, eta gure proposamena, ona ikusi baldin bada, eta onartzen baldin bada, zeinek esango digu, ez denik berriro ere, lur horietan, beste aldaketarik egin behar. Guk ez dugu ikusten zergatik horrelako presa, benetan orain apoa eta eremu guzti hori regulatzen ari garrenean. Beraz, horregatik kontra bozkatuko du. Ondo, zagit, Maria, nik sentitzen dut zuen speech guztia txomini zuzendu dioztu, baina nola nik aurkeztu dudan gaia, erantzuna ere nik emango dut. Askotan esan zaigu udalgintzan, ibiltzearen inguruan eta zuen eredua zein den, eta ez dezutela gure partekatzen, eta guk kasu honetan, desde luego, ez dugu zuena partekatzen inolaz ere. Gai honekin ekartzen duguna, dena nasi egin dezute, nahitaz noski. Interes eskutuak izango ez dute zuek ere bai, ez guri esaten dugu zuen bezala. Horrelako baieztapenak, horrelako segurtasunarekin egitea, ez dakit ze onura ekartzen duen bai udalbatza honetara, eta bai herritarrek gutaz pentsatzen dudena. Ez udal taldeak baizik eta udalgintzan gauden guztion inguruan. Baieztapen oso zehatzak egin dituzue, alde batetik konpatibilizazio plan bat aurrera ateratzeak edo onartzeak aurretik egin den guztia legeztatzen duen hori. Guk gure teknikarietik jaso deguna izan da, biden gauza bakoitzak bere bidea jarraitzen duela. Ez du zer ikusirik orain hitzarmen hau sinatzeak eta aurrera jarraitzeak aurretik egin dena salatu, zigortu edo espediente bat irekitzearekin arabera. Gauza batek ez du besteak entzen. Baina oso interesgarria da zuen diskursorako esatea egin den guztia ezabatu nahi dugula eta ez dakit zergatik, ez dakit zeintzuk direlako beste pauso batzuk ematen ari garela. Hori benetan eskertzen dut gure taldearen aldetik udalgintza egiteko beste modu bat izatea. Guk kudeaketan gaude, ez gaude besteari begira, eta norbaitek lizentzia bat eskatzen badu obra bat egiteko eta dauden hirigintza arauak horrela esaten badute, guk obra edo lizentzia hori eman behar dugu, behartuta gaude. Eta Abotxanitzeko alkatea egoten bada noizbait herri honetan, lizentzia bat eskatzen denean obra bat emateko, obra bat egiteko eman beharko du. Bestela legea urratzen ari da. Eta kasu honetan besterik ez dugu egiten. Esan bezala, zuen bere garaian zuek hor lan ilegal batzuk egiten ari zirela esan zenuten, udal arkitekta honen kriterioz Eusko Jaurlaritzari bideratu zen. Eusko Jaurlaritzak dauka, kasu honetan, residuos peligrosos edo horrelakoak ematen direnean, hori zigortzeko aukera Jaurlaritzak dauka, eta ekintza bat ezin da bi modutan zigortu. Zigortu daiteke obra ilegala delako, edo zigortu daiteke material kutsagorrak erabiltzen direlako, baina ez biengatik. Eta guk jo genuen, udalak jo zuen beste aukera horrengatik, ustez garrantzitsuagoa zelako. Eta guk ez genuen ez dare bere momentuan Jaurlaritzaren erantzuna jaso, beraz gaia hor gelditu zen. Jaurlaritza zen espediente bat ireki behar zuen administrazioak, eta nola ez egun berririk jaso, hor gelditu da gaia. Horrek ez du esan nahi konpatibilizazio plana sinatzeagatik hor zerbait ikusten bada ez dela irekiko. Bai eztapen hori egitea benetan arduragabea iruditzen zait, eta ez beste guztia. Eta esandakoa, ez dakit nola hartu behar dugun, mehatxu bat bezala, advertentzia, informazio bezala, edo ondo irakurriko dugu legea guk ere bai. Esan bezala, gaur onara ekarri duguna da, Irun eta Hondarribiko udalen artean, lankidetza hitzarmena sinatzea. Mila esker. Erantzun, Igor. Mila esker. Hemen, hasiko naiz esaten, alkateari zuzendu garela, ulertzen dugulako, alkatea dela jardun hauetan
erantzukizuna izan duena 2017 ezkeroztik gaur artean. Eta aipatu dut ongi 2017 urtea nahitaz. Aurre ikusten bait genuen neurri batean zuen erantzuna. Claro, orain esaten denean egin daitezkela 5 urtean zergaitik ez dira egin beharrekoak. 5 urtean. Eta orain, konpatibilizazio plan bat egikaritzeko hitzarmen baten aukera zari gera. Eta Irungo udalarekin batera, baina Irungo udalak ere gai honen inguruan badauka bere espediente propioa, izan ere bi herrien artean banatuta dagoen lurzorua delako. Eta han ere ilegaltzat izendatu ziren lanketa guzti hauek. Hondarribiko espediente ezberdin horietan gutxienez 5 espediente topatu ditugu. Espediente ezberdin horietan jasotzen dira Irungo txostenak ere. Eta kuriosoa da, Irunen ere teknikariek eta politikariek, alderdi ezberdinetako politikariek, bai justu hitzarmen hau proposatzen dituguten alderdietako politikariek egiten dituzten ebazpenak. Eta alkate jaunari zuzendu gatzaio, izan ere, dekretuak, irakurri ahal izan dituen dekretuak, berak sinatu zituelako. Eta ordan ulertzen dugu, alkate jaunari zuzendu behar gatzaiola, baino, dudari gabe, hasieratik aipatu dugu, gobernu talde honek, eta alderdi bakarrez osatutako gobernu talde honek, PNV-ek, Hondarribiko kasuan, eta Irungo kasuan PSE-ren aipamena egin dugu, proposamena ulertzen dugulako PSE-tik datorrela, eta ardura horiek zehaztu beharra ezinbesteko dela uste dugulako. Bigarren kontu bat, aipatuko dut, eta berezia da, ez? Berezia da, Hondarribiko lur eremua handiagoa dela Irungo lur eremua baino. Eta horrelako kasutan, normala den bezala, lurzorua handiena duen udalak bere gain hartzen du tramitazio guzti hori egitea. Eta inolaz ere ez dugu begionez hartzen, Hondarribiko udalak Irungoari eskatzea tramitazio guzti hori egitea, gurea denean ardura ulertzen dugularik. Beste alde batetik, zehapen eta obrak gelditzea, udal honen arduratzen Irungoarena zen bezala bere zatian. Eta jakideek entzun gor egin zioten egindako errekirimenduei, bai Hondarribiko udalaren aldetik eta baita Irungo udalaren aldetik ere. Entzungor egin zioten ere, jarduketa ekonomikoa egin nahi zuten horretan, ezin zutela jarduketa ekonomiko hori burutu. Eta alderdi sozialistako kideak aipatu duen, Josuk aipatu duen hitzei erantzunez, espedienteetan jasota dago, nola kamioientzako aparkaleku bat aktibitate industrial bezala katalogatuta dagoen gure araudian eta Irungo araudian beran ere. Horregatik esaten dugu konpatibilizazio plan horren bitartez legeztatu egiten dela industrial ekimeneko jarduketa hori. Horrela jasota dago espedienteetan, teknikarien txostenetan. Aktibitate industriala da kamioien aparkaleku bat. Ez inolaz ere beste aktibitate bat aipatu duzun bezala debekatuta egongo litzakena jasotzen dena hitzarmen horretan. Aktibitate industrialerako da eta kamioien aparkalekua aktibitate industrial bezala jasota dago. Publikotasuna ere aipamena egin duzu, Josu. Eta esan beharrean gaude, eta behin eta berriro hemen errepikatu dugu, eta gaur ere aterako da. Zubietako parkea da lurzoru publikoan industriarako
adostutako, 80. hamarkadatik udal honetan, adostutako lur eremua. Eta hori da publikotasuna defendatzea, lehenestea. Guk ez dugu esaten beste aukerak ez direnik aztertu beharrik, baina publikotasuna lehenestearekin ados gaude. Baina horretarako dago lurzoru publikoa, horretarako dago ekinbide publikoa, eta lehen etxi beharrekoa noski publikotasunaren interesa da. Horrekin ados gaude, baina horrek ez du esan nahi lehendik ez dagola eta ez daudenik beste eremu batzuk. Badaude, lehen etxiak ditugu 80. hamarkada eskeroztik, gauzatu gabeak ere. Eta aztertu beharko dute, kudeaketan egon diren taldeek zergaitik ez diren burutu 30 urtez egin beharreko jarduketa horiek. Baina hau, Zaldunbordako eremua, jabetza pribatuko eremuak dira, eta guk ulertzen dugu, lehentasunez, jabetza publikoko lurzoruetan ekin beharra daukagula. Eta uste dugu gainera, lurzoruaren legeak berak ere, helburu bezala eta xede bezala hori duela eta horregatik ere defendatzen dugu noski. Ondo, orduan bozkatzeari ekingo diogu. Beraz, Zaldunborda 2 eremuan plangintza bat eragarri egiteko hitzarmenen hasierako onarpen proposamenaren alde. Kontra. Bueno, adirazi datenez, CO2 maila altu xamarra da, eta orduan hau ireki beharko dugu, orduan eten txiki bat egingo dugu, 3-4 minutu, eta gero segituko dugu. Bai? Eskerrik asko.
Osondo ari naiz mikrofon hori gabe. Eskerrik asko. Presari dagokion lurzatiaren xehetasun azterketa behin betikoz onartzeko proposamena. Eta orduan horren azalpena egitea eskatuko diot Mariari. Eskerrik asko. Gaurkoan presa inguruan etxebizitza publikoak egiteko beste pauso bat emango dugu. Bisesarekin sinatu genuen hitzarmenean, arau subsidiarioetara bueltatu ginenean, hitzarmen horretan azaldu genuen xehetasun azterketa idatzi eta onartu beharko zuela Hondarribiko udalak hirigintza edo etxebizitzak garatzeko. Aztertu dugu bestetan, esan bezala, 76 etxebizitza egingo dira eta aparkatzeko hortaz aparte 50 plaza baino gehiago egingo dira. Eta beste erakundekin elkarlanean aurrera jarraitzen dugu, eta gaurkoan xehetasun azterketa behin betiko onartzen badugu, aurrera jarraituko dugu eta denok etxebizitza publikoaren alde egitea espero dugu gaurkoan. Mila esker. Bai, hitzartu nahi da, bai, hitzartu. Bai, atxaldeon. Aurreko urteko abenduko udalbatzan, azaldu genuen bezala, presa batean etxebizitzaren alorrean behintzat 145ko galera izango dugu. Garajena 145 eta lokal komertzialena 120koarena. Gaurkoan, xehetasun azterketaren onartzea tokatzen zaigu, prozesuaren beste pieza bat, eta, behintzat esan genezake, geroz eta gertuago gaudela etxe bizitza publikoak eraikiak edukitzeko, baina, oraindik ere apur bat urrun. Pirro Epiroko erregea izandakoa nortzen ez dut uste asko jakingo dutenik, baina, segurazki igual guda pirrikoak edo eta garaipen pirriko baten kontzeptua igual ezaguna egiten zaigu. Guda horietan, Kristo aurreko 3. mendean, erromatarren eta antzinako greziarren arteko hegemonia zegoen jokoan, eta azken honetan zegoen Epiro. Eta Pirrok garaipena saldu zien greziar herriari. Baina Kristo aurreko 275. urterako Pirro ejertzitori gabe eta herririk gabe zegoen. Garaipenaz jantzitako porrot bikaina. Eta, ideia historiko hau hartuta, garkoan guretzat bai aipagai duguna da pixkatez, porrotaren papera edo behintzat garaipenik eza. Eta behintzat udal gobernuak nola garaipen gisa saldu duen edo, behintzat gure interpretazioa behintzat. Bestalde, eta sentitzen dut Maria, baina beste honetan ere alkateak dut ere aipagai, irakurri ahal izan dugu prentxan ez, nola agintaldi planan jasota dugula eta betetzen ari garela agustia, egia den behintzat, agintaldi plana edo agintaldia maitzerako, etxe bizitzak eraikia ikusten ditugun, aukera dagoen, eta ea bestetik, ez den enegarren aldia behintzat, presa herriari aurkezten zaiola, eta beste behin ere txomin, igual espero gurrengoak igual Maria zuegotea, edo igual ez da beharrezkoa. Orduan, guk adierazi nahi duguna da, eta baita ere kaletik jasotzen dugun feedbacka da, ari garaka zabiltzatela, baina maila praktikoan edo behintzat etxe bizitza publikoaren alorrari dagokionez, praktikoki izan da gauza gutxi ikusarazten ari direla herrian. Bestetikan, udalbatza hartan ere ez baldin managoker adierazi genuen edo behintzat galdetu aparkaleku alternatibo bat eraikiko zen ala ez. Ze kontuan hartuta gaur egun erabilera hori duela lursail horrek eta tamalez gainezka egon ohi dela bai udala partean eta baita asteburutan. Orduan, obrak hasteko eguna behintzat pixkat hurbilago dugun honetan, oraindik ere aparkaleku alternatibarik gabe jarraitzen dugu. Edo behintzat guk ez dugu ezagutzen. Igual horretan ari zarete eta aurrera enteratuko gara. Eta amaitzeko bai adierazi nahi genuke Agotxan hitzu aldatik ezin dugula honen aurkateri. Babesturiko etxeak egitearen aldekoa garen enean, horren borroka egingo dugu. Eta horren kasura, horren adibide, duela hilabeteak abiatu genuen kanpaina Hondarribian bizi nahi dugu lelopean zuena. Baina bai, eta azken refleksio gisa, bai aipatu nahi dugu behintzat,
oraindik ere kristona dagoela egiteko etxe bizitza publikoaren alorrean, eta ez horren beste, akaso etxe bizitza pribatuan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek, bai, Noemi. Sí, nosotros también vamos a... Bai, guk ere aldeko bozka emango dugu, eta aipatu nahi genuke, 76 etxe bizitza hauek 1000-tik gora erekiko dira alokairu sozialean, eta badakigu 59 milioi euroko diru laguntza izango dugula, Europako Europako funtsetatik horretarako Gobernu Zentralak eta Eusko Jaurlaritzak sinatu duten hitzarmenari esker. Bozkatzeari ekingo diogu. Beraz, xehetasun azterketa behin betiko onartzeko proposamenaren alde. Kontra. Abstentzioa. Ondo. Gaurko 7. gaia, azkena, nionez garrantzi gutxienekoa, hiri antolamenduko plan orokorraren irizpideak eta helburuak berresteko proposamena bai eta plangintzarako irtenbide orokorrak eta jendaurrean jarritako aurrerapenari aurkeztutako iradokizun eta alternatibei emandako erantzuna ere, erredakzio taldeak emandako dokumentuetan jasotako baldintzetan. Badakigu gaiak duen ajolagatik, aldez aurretik finkatzia, gure jarduna eta nola izango den komeni dela. Beraz, bozeramale bileran aipatu genuen bezala, prozedura aldetik egingo duguna da proposamena, beraz, diktaminatutakoa aurkeztea. Gero, udal talde bakoitzak interventziorako aukera izango du, eta interventzio horretan diktamenari buruzko valorazioa egingo du, berak konsideratzen duen moduan noski, eta bi kasutan, EH Bilduren eta Botxanitzen kasuan boto partikularren aukera baliatu denez, hori ere azaltzeko aukera izango dute, eta noski Partido Sozialistak izango du bere valorazio egiteko aukera. Boto partikular horiek bozkatuko ditugu, eta bozkatuta gero interventziorako beste txanda bat irekiko dugu, hori aipatu genuen. Eta azkenean, diktaminatutakoa edo diktaminatutakoa gehi erantzitako zerbaitekin baldin bada, proposamena bozkatuko da. Eta horrekin, bukatuko dugu gaurko udalbatza eta gaurko gai hau. Beraz, alde horretatik, bai, hasi behar dudala eskerrak emanez. Eta eskerrak emanez, noski, reakzio taldeari, bereziki Lorea Zangitu udal arkitektuari, irizpideak eta helburuak izeneko dokumentua mai gainean jarri zigulako, eta eskerrak baita zoi ere, uztaila erditik aurrera lanketan aritzeko aukera, modua, eta izan dugulako. Eta gainera, denek badakigu, prozesu honetan lanean segituko dugula. Beraz, alde horretatik, animoare bai, hurrengo pausoetarako.
gaurko egiteko zehatza, berez, izango litzateke lehen irakurri dudana. Oen dela urte bete, aporen aurrerapena agenda aurrean jarri genuen. Iradokizunak eta alternatiba jasot aztertu dire, eta ondoren, plan orokor berria idazteko oinarri izango diren helburuak eta irizpideak finkatuko ditu udalbatzak. Planaren 8 pausoetatik 4. gaude. 2008ko uztailaren 23an udalbatzak onartu zuen formulazioa. Bigarren pauso modura, 2021ko irailaren 2an antolamenduaren aurrerapena, eta beraz informazio eta diagnostikoa eta aurrerapen dokumentua onartu genitun udalbatzan. 3. pausua aurrerapena horren ondorioz jendaurrean jartzea izan denez, jendaurrean herritarrek, elkarteek, egoki iritzitako iradokizunak egiteko prozesuare bete dugu, eta gaurkoan 4. pausuan, ari gera. Prozesuan parte hartu duten, esan dudan bezala, herritarrek eta erakundek, aurkeztutako iradokizunak, oharrak, aztertu indire, eta plan orokorraren dokumentua idazteko, referentzi edo oinarri modura ditugun irizpideak eta helburuak, ekarri ditugu onartzera. Urrengo pausora aipatuko dut, zen ikuste denok nahi dugula horretan aurrera egin, eta horrengo pausoa bai dela, irizpide eta helburu hauetan oinarrituta, dokumentu bat, lehenengo dokumentua, planaren lehenengo dokumentua izatea. Hori izango da 5. pausoa. Horrelako gaietan oso zaila da laburbiltzea, ondo dakizuenez, eta horretan uste dut denak alegina egin behar dugula, eta egingo dugula. Lehen aipatu duan bizala, berez irizpide eta helburua berretsi nahi dugu. Eta berretsi nahi dugunean, kontuan hartu behar dugu, lehen aipatu duan bizala, herritarren parte hartze prozesuri bukatu dela, fase honetan. Beste administrazio batzuk ere informatu egin dute. Egintako diagnostikoa eta plantamentoren helburuak eta ardatz estrategikoak hiriaren beharren araberakoak direla ondorioztatu da, naiz eta berrikusi beharreko alderdi zehatzak ere badauden. Ondorioz, udala lanian eta espediente hori zapidetzen jarraitzea erabaki du, eta aipatu duan bizala, uztailaren 14an eta 28an udal batzordean jorratu dugu, bilkura hoietan jorratu dugu hemen ordezkatuta gauden udal taldeok, osoko bilkurarako, beraz gaurko irizpena aurkezteko, proposamena aurkezteko, aztertzeko eta bozkatzeko. Hori egin eta gero, abuztuaren 11an, legeak horrela finkatzen duen moduan, planamendu aholku batzordea deitu zen, nahi eta ezko txostena egin behar duelako, eta aurkeztutako ebazpen proposamen hori gehiengoz onartu zenez, eta ontzat eman zituenez, herritarrek aurkeztutako iradokizunei emandako erantzunak eta helburuak eta irizpiden dokumentua, hori, pauso hori ere bete dugu eta onara ekarri du. Klaro, ari gera irizpideak eta helburuak mai gaina jartzen. Ari gera dokumentu horretaz. Badakit planari buruz hitz egitea asko gustatzen zaigula. Zergatik? Jola handiko gauza delako. Badakit denek badugula zer esana eta ez gauza bakar bati buruz, baizik eta alde askori buruz. Gaurkoan, 6 helburu horiek zein diren gogoraraziko ditut, irizpideak ere aipatuko ditut, gero egingo dut egin diren zenbait proposamenen aipamena, ikusteko prozesuan zehar izan diren parte hartzei esker, oroar esango dut, horrela, izan diren hainbat hobekuntza, jaso direlako, nionera berean hori ere esan nahi dut. Prozesuan goaz,
hau dinamikoa da. Orduan, lehenengo helburu modura bizitegi parkeari dagokionez, aipatzen da, eta hor proposamen bat egiten da. 1620 etxe bizitza berri kalifikatzea proposatzen da. Hoietatik, 1186 bizitegi kuantifikaziorako konputatuko dute, gidalerroek zehaztutako gehienekoaren 171. Eta era berean, dagoeneko artifizialduta dagoen lurzoruen eraikuntza bultzatuko da, eta etxe bizitza berrietatik 654 proposatuko dire. Bigarren helburu modura, ekonomi jarduerari dagokio. Lehen aipatu dugu, orain aipatuko genula, eta noski etorri zaigu aipatzeko momentua. Planaren helburu nagusia, zerbitzuen sektorearekin eta turismoarekin lotuta ez dagoen jarduera ekonomikoa ezartzea izango da. Horretarako, ezinbestekotzat jotzen da, zubietaren garapena zailtzen duten oztopoak entzia, funtsezkoa delako hirian jardueren sorrera dibertsifikatzeko eta bultzatzeko estrategian, eta gaintxurizketako eremuan jarduera ekonomikoetarako azaleraren antolamendua proposatzen da, ondo dakigunez 10 hektareako mugarekin kopuk gogorarazi zigun bezala aurreko planaren tramitazioa. Hirugarren helburua ekipamenduei dagokie eta hor garapen berrien araberako ekipamendu berriak jasotzen dire. Laugarren helburua euskararekin. Hondarbiko egoera soziolinguistikoari eragin diezaiokenez, plan orokorrak, hainbat neurri proposatu beharko dira eta finkatu. Genero ikuspegia ere hortxe dago helburuen artean. Eta helburu modura, gizon eta emakumei eta gainerako kolektiboi ere baliabide guztiak baldintza berdinetan eskuratzea bermatu nahi da. Eta gainera, genero ikuspegia plangintzan txertatzeak, baliabideak, berdintasun baldintzetan eskuratzen laguntzen die emakumei eta gizonei. Eta intersekzionalitatea kontuan hartzeak aniztasunari erantzuten eta berdintasun helburu horretan beste desberdintasun ardatz batzuk, bai maila sozioekonomikoa, gaitasun funtzionala, adina eta bar, zeharkatzen dituzten biztanleria taldeak sartzen laguntzen. 6. helburu eta azkena klima aldaketari dagokiona da. Eta orduan mehatxu nagusiak muturreko efektu meteorologikoekin lotzen dire. Uholdeak, mazelak edo egiak erriztatzeak, uholdeen ondorioz, eta bero uarte efektua, bero boladen ondoriozkoa izan daitekena. 6 helburu hoiek proposatzen dire. Claro, irizpideak ere proposatzen dire, eta irizpideak proposatzeko momentuan 3 ardatz ditugu. Bat, hiri jarraitutasuna, jarraikortasuna esango genuke, jarraitutasuna, txingudiko badian, mugikortasuna eta jasangarritasuna. 3 ardatz edo irizpide nagusi horiek 6 ataletan garatzen dire. Eta hoiei buruzko aipamena egingo dut. Hain zuzen ere, iruditzen zaidalako, importantea dela ikustea nondik nora mugitzen ari garen. Beraz, herri jarraitutasunari buruz, Hondarribia eta Irun bereizten joen ertzik eta lurzoru urbanizatu gabearen zerrendarik ez egotea, errealitate bada, eta ondorioz, berea du integrazio funtzionala eta administrazioaren arreta berezia eskatzen duten sektore afekzio askoren kontzentrazioak dakarren zailtasuna. Mugikortasunari dagokionez, eta hemen denok ari gera, azkenek urtetan, nik uste dut lanketa handia egiten, pertsonen bizikalitatea hobetzera zuzenduko den mugikortasun eredua ezar dadin bultzatu nahi da. Eredu hori ingurumenarekin konprometituta egongo da, maila energetikoan efizienteagoa eta maila ekonomikoan jasangarriago izango da. Eta lurralde eta gizarte irisgarritasuna handiagoa bermatuko du. Mugikortasun eredu hori guztien eskura izango da,
Eta arreta berezia jarriko die desgaitasuna edo mugikortasuna murriztua duten pertsonei, besteak beste. Ibilgailu pribatu motorizatuaren erabilera handia eta komunikazio bide nagusien, bai gure errepide nagusiak, edukiera mugatua dira mugikortasun arazo nagusiak. Eta horiek konpontzeko estrategia, ondo dakigunez, hiri mugikortasun jasangarriko planean definitutako jarduketak sartzea nabarmentzen da. Hemen, aipamen zehatz bat egin nahi nuke, besteak beste, aipatzen diren jarduketa eta proposamenen artean, agertzen delako aparkalekuen gaia ere. Eta horre egiten den proposamena da, egin diren eta egiten ari garen zenbait proposamen, hau da Damarri, Javier Ugarte, Zezen Plaza, Donostia kalea, kokaleku horietan aparkalekuak kokatzeko, benetako aukera baloratu alizateko proposatzen da azterketa geoteknikoak egitea. Kasuren batean, geoteknikoak eta arkeologikoak ere bai. Eta alde horretatik aipatzeko modukoa iduritzen zait. Jasangarritasuna, aipatu dudan bezala, garatu egiten da, eta ingurumenari dagokion jasangarritasuna dugu alde batetik, eta plan orokor berriak zuzendu beharko zuen alderdien artean daude, Hondarbiko udalerrian ezaugarri den dentsitate txikiko hazkundea eta landa lur zoruan familia bakarreko etxe bizitzen ezarpen historikoa, izan ere, bizaugarri horiek lur zoruaren gehiagizko okupazioa egiten dute, garraio pribatuarekiko mendekotasuna sortzen dute, lurzoru urbaniza ezinaren berezko erabilerekiko lehia handia sortzen dute, eta baserritarrek nekez lehiatu alizate dute horren aurka. Eta zuzkidurarik ezaren ondoriozko arazoak sortzen dituzte, eta arazo horiek ebatzi beharko dira. Hortaz, hiri trinkoagoaren aldeko apustua egin behar da. Ekonomi jasangarritasunaz ari baldin bagera, labur bilduta, honelako zerbait aipatu genezake, ekonomiaren, ingurumenaren eta gizartearen garapena bateragarri egitea. Berdintasuna, gizarte kohesioa eta kalitateko enplegua hobetuko dituen ekonomia lehiakorrean eta produktiboan. Jasangarritasun horrek natura baliabideen zentzuzko erabilera eta ingurumenarekiko errespetua bermatuko ditu, eta horretarako egungo premiak asebeteko ditu, etorkizuneko premiak arriskuan jarri gabe. Gizarte jasangarritasunari dagokionez berriz, helburua da populazioaren kohesioa eta egonkortasuna indartzea, eta pertsonen arteko harremanak eta komuna denaren erabilera kolektiboa indartzea. Horretarako, bai hazkunde ekonomikoa, ingurumenarekiko errespetua eta gizarte ongizatea uztartuko dira. Enplegua mantentzea eta sortzea sustatuko da. Pertsonen segurtasuna eta osasuna babestuko da. Pobrezia eta desberdintasunak murriztuko direla ziurtatuko da, eta gizarte bazterkeriako egoerak saihestuko dira. 13 ekintza jasota daude, irizpide horren arabera, bat aipatu nahi nuke. Eta da, denok ezaguna dugun, behin eta berriz hitzetik hortzera aipatzen dugun, eta hor jasua dagoen erabilera turistikoko etxe bizitzak arautzea. Ez hori bakarrik, inon hori ere bai. Eta azkenik, kultura jasangarritasuna. Esango dudan hau ere denok badakigu, hau da, berria dena ez da ezerezaren gainean eraiki behar, eta hitzitik dagokion kultura ingurunean kokatu behar da. Hartara, kultura funtsezko baliabidea da, hirien alderdi bereizgarria, konparazio abantailak eta berezitasuna identifikatzeko. Gainera, kultura eta sorkuntza prozesu gizarte lotura berriak sortzeko gaitasuna dute, eta lagungarriak dira gizarte integratzaileagoak, kohesionatuagoak eta askotarikoak finkatzeko. Plan orokor berriak kultura jasangarritasunerako estrategiak definitu behar ditu berez zehaztapenen artean.
Hirugarren atal modura, aipatu dudan moduan, helburu eta irizpide orokorrez gain, orain arte jarraitutako prozesuaren ondoriozko antolamenduaren behin-behineko proposamenetik aukera bat, entresaka bat egin dugu. Proposamen hau, nolabait, proposamena dokumentuan aurkezten dena, ez dator bat zehatz-mehatz aurrerapenean aurkeztutako hiru antolamendu aukerekin. Eta etorkizuneko hiri eredu aurreikusteko bidea ematen duela uste dugu. Ez daukio berari orain hori erabat definitzea. 8 puntu aipatuko ditut. Eta saiatuko naiz azkarra aipatzen. Bat, gaintxurizketako eremuan, sektore berri bat sailkatzeko aukera jaso da. Berria esaten dugu aurreko planarekiko, eta helbiztieta da. Eta eraberian, sistema orokorra ere sartzen da. Aiako Harria Jaizkibel korridore ekologikoaren barruan, hirigintzara aldaketaren ingurumen ondorioak arintzen lagunduko duena. Bigarren puntu modura, Jaizkibel urbanizazioan, arau subsidiarioetan indarrean dauden bide sortasunak mantentzea proposatu da. Zubietako eremurako plan partzial bat izapidetzea lehenestea erabaki da. Arintasuna emango diolakoan. Eta eremu horren garapenak hiriaren erabileren horrekarako garrantzia handia duela kontuan hartuta. Karmeldarren proposamenari eutsi egintzaio, hainbat aldaketarekin, eta baita Mendeluz Kapatxulorako plan berezia idazteko proposamenari ere. Amute kostan, Sorondonea eta Mandobidearen proposamenak alde batera utzi dire, eta baita Tudelenearekin lotzen zuen goiko bidea ere. Proposatzen da, zati edo txiki bat, Arkoila edo Llobregateko ingurua hobeto komunikatzeko. 6. puntu modura, hirigunean aldezarrerako eta porturako plan berezien proposamenei eutsi zaie, baita Montaineneako eta Magdalenako kuboko jarduketei ere. 2017ko plan orokorraren indarraldian oso aurreratuak genitulako. Eta halaber, mantendu egin dira, Tuelenea botika eta Txanikenea aurrerapeneko proposamenei dagokienez aldaketak proposatu arren. Eta jarduketa berri bat gehitu da Blanca de Navarran, Zarrontzat kolonia eskolar esan izan diogun horretan. 7. puntua, Hondartzaldian basako plan partzial baten bidez garatzeko proposamenari eutsi zaio, eta Iger antolatzeko eta kontserbatzeko plan berezi berri bat proposatu da. Eta 8. puntu modura, hiri osoan mantendu dira proposatutako zuzkidura jarduketak. Eta horri, bere garrantzia eman nahi izan diogu eta ematen diogu, eta uste dugu gainera dentsifikazioaren aldetik oso interesgarria dela. Salbuespen bat, Loraitz 2 izan da, jabek ala eskatu dutelako, eta jakin badakigu jaben hau batekotasuna behar izaten dela horrelako prozesuetarako, eta beste batzuk gehitu dira. Orduan, edukiari buruz horiek azalduta, gure taldearen valorazio bat behintzat egin nahiko genuke. Lehenengoa da egunari dagokiona, eta aurrerapena aurkeztu genunean ere antzeko zerbait esan genuen. Hau da, abuztuan 24an zergatik egin udalbatza hau lantzeko. Hondarribiak premiazkoa duelako. Deno jakitun gera zein egoera berezian gauden, planamenduari dagokionez, eta orduan alde horretatik dituen eraginengatik bai herritar askorengan eta gainera era askotako herritarrengan, etxebizitza erosia zutenengan, sustapen publikoko alokairizko etxebizitzan beharra dutenengan, gure ondarea berreskuratzeko proiektuak bultzatzen ari direnengan, premiazkotzat jotzen dugulako ekarri dugu. Aurrekoan ere esan nuen,
dokumentua prestatu ahala eta gure lanketarako prest egon denean ekarri dugu. Beraz, uztail erdian hasi gera horretan, eta lehen eskerrak eman dizkizuet, lanketa hori egin dugulako abuztuaren 24 arte. Eta azkenik, 3. arrazoia, mezu hori. Hondarbitarrei, gure herritarrei, esan nahi digu guretzat plan orokorra ajolondiko gaia dela. Eta orduan, erabateko lehentasuna ematen alegintzen garela eta horregatikan hause. Prozesuari buruz, eta ja 4 puntutan bukatuko dut, iduritzen zait denok jakitun garela, eraberian, ajolondiko pauso emango dugula gaur. Lehen aipatu duan bezala, lehenengo dokumentua, lehenengo plana, nolabait esateko, idatzi ahal izateko, irizpide eta helburuak gaur finkatuko ditugulako. Bai kontzeptu markoa, bai partaidetzaren bidez jasotako iradaukizunak eta hoien azterketaren bidez jaso ditugunak, badire baztertu ditugun asmoak ere, hori ere uste dut aurrerapenean aukera jarri zirenean horixe aipatu genuen, eta beraz, nolabait esateko erredakzio taldeari urrengo pausoa emateko gure bultzaldeia eman nahiko genieke. Ez dugu ahaztu nahi, hemen gauden udal talde guztiok 2021ko apirilaren 15ean esan genuen ura, eta guk printzipio hori betetzen saiatzen ari gera. Eta hiri antolamenduko plan orokor berrilaren idazketak kontuan hartu behar ditu egoera berrila, arau berrilak, herritarren parte hartzea, gomendio teknikoak eta erabaki politikoak. Eta etorkizunera begirako ikuspegi holistikoarekin ezarri behar ditu irizpideak eta helburuak. Arau berriak, hirigintza plangintza modernoa, jasangarria, atsegina eta zuzena definitu beharko du. Eta horixe da gure ondorio nagusia, finkatutako bide horri horretan, aipatu ditut 8 fase, laugarren fasean bukatzen ari gera eta 5. begira jarrita gaude. Aurrera begirako aipamen bat ere egin nahi nuke, bereziki azkeneko hilabetean lanketa egin dugunean, hainbat gai atera dire, eta ezin bestekoa da, oso zabala delako. Eta gaur, onartuko direnen artean, sartuko dire, egintako zenbait proposamen, beste batzuk ez, inon, denok jakinaren gainean bagaude, hemen sartuko ez ditugun zenbait gai, hurrengo fasean sartuko ditugula. Esate baterako, erabilera turistikorako araudiarena, denok dakigu, memorian, hurrengo fasean joango dela. Beste hainbat gai bezala, adibide hori jartzen du. Eta beraz, niri gustatuko litzaidake, eta hau da nire gusto pertsonala, idazketa ikusita orain dugun dokumentua, esan dezagun horrela erakutsi daiteke, ez? Hauxe da bat, beste hauxe da, ez dira oso mardulak. Minon orain datorkiguna mardulago izango da. Eta mardulago izango denez, eta zabalago izango denez, niri gustatuko litzaidake idazketan aurrera egin ahala, elkarrekin lantzeko tarteak bilatzea ez bukatutakoan bakarrik posible den neurrian. Hori da guk ikusten duguna. Beraz, guk zalantzarik ez proposamenaren alde egingo dugu. Eta orduan orain, beste udal taldeen txanda izango da, bai? Bai, mila esker. Bueno, azteko testu inguru bat egitearren ere, guk ere, hau etxanitz udal taldetik ere ikusten dugu, lanean gauden, edo jorratzen ari geren lanketa hau, dela udaletxe batean jorratzen diren lanketarik garrantzitsuenetako bat. Hirigintza arauen gidalerro nagusiak finkatzen direlako bertan, eta honek
hiritar guztien bizitzengan eta batez ere belaunaldi batengan eragiten du modu ezberdin askotan. Osasunean, aukera berdintasunean, garapenean, hizkuntza joeretan eta bar. Duen garrantzia kontutan hartuta, APOaren lanketa ez da legealdi bateko lanketa. Ez da alderdi politiko bakar baten interesak ordezkatzen dituena ere. APOak interes orokorrari erantzun behar dion tresna izan behar du. Horregatik, esfortzu berezi bat egin behar dugu udalbatza hau osatzen dugun udal ordezkari politiko guztiok adostasunetara iristeko eta lurzoruaren legearen inspiratuarekin bat egiteko. Alkate jaunak aipatu du duela urtebete gutxi gora bera, eman geniola hasierako lehen oinarri garrantzitsua udalbatza bitartez ibilbide honi eta udalbatza hartan ere aditzera eman zuen bere asmoa eta nahia zela ibilbidean elkarrekin gauzak jorratu, aztertu eta hitz egiteko eta tamalez ala adierazi izan diogu azken egunotan ia urtebete pasaden artean eta dokumentua behin idatzita eta irizmena, udalbatza honetarako irizmena bera ere jasota genuenean izan da lehen aldia elkartu garela gobernu taldearekin eta faltan botatzen dugu ahotsan hitz udal taldetik ere beste taldeekin elkartzeko, bide honetan elkartzeko aukerak ez erraztu izana. Badugu bidea oraindik eta espero deu aipatzen den bide horretatik jorratzea. Animo horrekin, errespetuz eta jarrera eraikitzailearekin adostasunak lortzeko moduko proposamenak egin ditugula uste dugu. Bi ardatz nagusiren inguruan egituratu dugu gure lanketa. Herritar orok etxebizitza duin bat izateko eskubidea bermatzea, babes ofizialeko etxeak eta Mendelu auzoari buruz jarduketa sakona egin dugu, eta beste alde batetik ingurugiroaren babesa oinarri hartuta etxebizitza parkea eta jarduketa ekonomikoetarako kalifikatutako lursailak naturarengan ahalik eta eragin txikiena izan dezaten egin ditugu proposamenak. Eta egin ditugun proposamenak hain zuzen dokumentua bera oinarri hartuta egin dugu eta dokumentuaren gidalerroei edo nolabait jarraituz egin dugu. Eta egiten ditugun proposamen horiek ere, lehen aipatu bezala, 2006ko lurzoru legean argi eta garbi aipatzen diren oinarri horietan jasotzen diren irizpideak dira, eta 2006 urtetik 2022 urtera aldaketa handiak gertatu dira gure gizartean, baina agian gauza batzuetan ez hainbeste. Eta irakurri nahiko nituzke pixka bat gidalerro nagusi horiek lurzoruaren legeak aipatzen dituenak. Adibidez argi eta garbi esaten du Euskal Herrian etxebizitzarako sarbidearen zailtasuna dugula arazo larrienetako bat. Eta arazo horri erantzuteko erakunde publikoek etxebizitza merkatuan esku hartzea izan behar dutela. Eta etxebizitza politikoi dagokionez aipatzen du etxebizitzak gero eta garestiagoak daude. 2006 urteaz ari gera, orain are eta larriagoa dela iruditzen zaigu egoera, baina etxebizitzak gero eta garestiago daude. Eta herri honetan lur eskazia dago betidanik. Horrek beraz, inoiz baino beharrezkoago egiten du etxebizitza babestuen kopuru handiak egin daitezen sustatzea. Populazioaren oso talde zabaletan eta batez ere gazte jendearen artean zer nolako erosmen ahalmena dagoen erreparatuta, era horretako etxebizitza baita beren beharrizanei dagozkien edo egokitzen den bakarra prezioz. Etxebizitzen politikak ikuspegi sozial batetik lan egitea nahi badugu,
etxe bizitza babestuen eskaintza handitu behar dugu nabarmen. Ez dago beste biderik. Baina gure herrian, etxe bizitzen eskaintza, etxe bizitza babestuen eske dabilen jende kopuruari erreparatuta, argi eta garbi inola ere ez da nahikoa. Autonomia erkidegoaz ari da, baina badirudi zuzenean Hondarribiaz, gure herriaz ari dela, zeren guztiz erreflejatuta ikusten dugu gure burua hemen aipatzen diren gidalerro hauetan. Jardun ekonomikoei dagokionean, irabazizko jardunak eta erabilerak ezartzeko sustapen politikei dagokionez zera esaten du. Hirigintzan, lurraren jabetzari zeregin oligopolikoa aitortu izan zaio, eta herri administrazioek bestetik inhibizio papera izan dute. Eta egoera horiek berehala berrikusi beharrikoak direla aitortu beharra dago. Lehen ikudugu eztabaida polita honen inguruan. Iraganetik datozkigun jardun moduak sustraitik hautsita, kapital espekulatzaileen aurka borroka eginda eta inbertsio publikoen alde lan eginda, horrela bakarrik egongo gara garapen jasangarriari helduta, gure gizarteak lur kontuetan dituen beharrizanei erantzuten hasteko moduan. Lurzoruaren legea. Beste puntu interesgarri bat ere gidalerro nagusietan aipatzen du hiriak eta herriak biziberritzeko eta berroneratzeko politikai dagokionez, Eusko Jaurlaritzak herriak biziberritzeko eta berroneratzeko dituen politika eta programen ildotik, gure kasuan ulertzen dugu Mendelu auzoari dagokionean aplikatu dezakegula, kontuan izan da arreta eta laguntza berezia eskaini behar zaiela, bereizketa positiboko neurrien bidez legeak hirigintzaren kudeaketan laguntzeko tresna batzuk zehaztu ditu. Administrazio publikoen jarduna eraginkorra izatea ahalbidetzeko. Era horretan jardunda, finantzarloko laguntza emateaz gainera, lege honen bidez, administrazio publikoei beste tresna batzuk ere emango zaizkie, hirigintzako jarduerak kudeatzerakoan eraginkortasun handiagoa lortzeko. Gobernu taldeak, Hondarribira etorriz, lege orokor hori alde batera utziz, gobernu taldeak helburu eta irizpideekin batera jarduketa programa bat aurkezten digu gaur. Helburu eta irizpidea jasotzen duten filosofia onargarritzat jotzen dugu, eta horrela aditzera eman dizuegu. Helburu eta irizpide horiei atxikitako jarduketa programak orain arteko arazoan sakontzea eragiten duela uste dugu aldiz. Jarduketa programa hauek espaitute filosofian aipatzen diren helburuak betetzeko baliabideak jartzen, eta ondorioz koherentzia ahula duen dokumentua izatera garamatza. Aurreko hirigintza arauetatik identifikatutako arazo eta zailtasunak berriro errepikatzeko aukera ematen da. Hau da, jarduketa publikoko aktuazioak denboran atzeratzea ekarriko du, inoiz gauzatuko badira, eta ekinbide pribatua lehenetsiko da berriro ere. Honela, kezkagarria iruditzen zaigu zonaldeak jorratzen diren garaian, nabarmen desberdintzen direla etxebizitza pribatu ia guztiak apoan bertan garatuko direla antolamendu xehatu baten bidez. Aldiz, eraikigarritasun eremu berrietarako, lehen alkateak aditzera eman dituenak, babes publikoa izan beharriko etxeen kasuan, hain zuzen, ia guztietan plan partzial edo plan berezi bat egin beharko dela aipatzen da. Honek ez du bat egiten ez lurzoruaren araudiarekin ez da apo honetan jasotako helburuekin ere. Jarduketa programa horiek filosofiaren ildoekin bat egin dezaten eta tresna koherenteago bat eduki dezagun, gabeziak sumatu ditugun esparruetan proposamenak egin ditugu zatikako botu partikular bat aurkeztuz. Eta botu partikular osoa ez dut irakurriko,
Izan ere, talde guztioi helarazi dizkizuegu eta laburpen batekin uste dut denontzat errezagoa eta ulergarriago edukiko dugula. Baina bai, aipatu nahi dugu hasiera batean, aurreko hirigintza araubideetan oinarritutako bizitegi garapen mailaren txosten eta likidazio xehatua ez dela jaso. Dokumentu hori gabe ezin da hirigintza arau proposamen honekin jarraitu. Ezinbestekoa iruditzen zaigu aurreko bai arau subsidiarioak eta baita 2017ko APOan jaso ziren helburu eta irizpideak zertan gauzatu diren, zertan ez, eta gabezi horiek nun dauden jakitea, gu guztiok aurrera begirakoan landu behar badu dokumentu hau berriro akats berdinetan eror ez gaitezen. Egia da, eta esan beharra daukat, aholku batzorde, alkateak aipatu duen planeamendu aholku batzorde horretan, dokumentua eskatuta, dokumentu bat eskura eman zitzaigula. Eta bertan, aipatzen ziren datuak, babestutako etxebizitza estandarrei dagokion informazioa besterik jasotzen ez duela. Baina, iritzi diogu, ez dela nahikoa. Beharrezkoa daukagu, txosten eta likidazio xehatu bat egin diren eta egin gabe geratu diren etxe bizitza eta proiektu guzti horiekiko. Interesgarria litzateke ere, helburu eta irizpideen gauzatzen maila jasotzea dokumentu xehatu batean, zer bete ez den jakiteko eta iristeko nolabaiteko konklusio batera, zergaitik bete ez diren betetzeko genitun helburu eta irizpide haiek. Berriro errepikatuko dut, Txominek aipatu dituen 6 helburu horietan jasotzen denakin eta horiek gauzatzeko 3 irizpide lerro horiekin bere orokortasunean bat egiten dugu edo filosofia egokia iruditzen zaigu, gertatzen dena da, planteatzen den jarduketa programak ez duela horrekin bat egiten. Eta guk aipatu ditugun proposamenen artean, gauzatzen maila egokiago bat izateko eta helburu horiek betetze maila lehengoak baino asetze maila handiagoa ekarriko badizkigute, ezinbestean ikusten dugu, adibidez, bizitegi parkearen inguruan presa eta damarri arau subsidiarioetan babestutako etxe bizitzak egiteko eta gauzatu gabeko eremuak hirigintza arau berrian legezko gutxienekoi gehitu egin behar zaizkiela. Horrela ulertzen dugu jasotzen duela estandarrei buruzko 123/2002 dekretuak. Eta honek ahalbidetuko luke estandarren minimoetatik haratagoko babestutako etxe bizitzak egikaritzea. Lurzoru urbanizagarri gisa sailkatutako lurzoruetan, lehen alkateak aipatu du, uste dut, ez banago oker edo ez baldin badut gaizki ulertu, herri osorako moduko ikuspegi bat egiten dela. Guk uste dugu sektore bakoitzean behar adina babes publikoko etxe bizitzari eutsi behartzaiola. Eta horregatik proposatzen dugu esaldi bat ezabatzea. Eta ezabatzea proposatzen dugun esaldia da, ez da baztertzen estandarra osotara betetzea eta lehentasuna ematea etxe bizitza libre gehiago egoteari, urbanizazio kosturik handienak dituzten zonetan edo higiezin balio handiago duten lurzoruen gaineko garapenetan. Uste dugu akats bat dela esaldi hori. Bestaldetik ere proposatu dugu udal titulartasuneko ekipamendu partzialetan aldi baterako erabilera izango duten alojamendu dotazionala egikaritzea. Jarduketa ekonomikoen arira eta irizpide lerro bat jasangarritasuna izanik,
Gure proposamena litzateke ingurumenaren babeste aldera proposatutako jarduketak bata bestearen urrenkeran egikatuko direla. Zubietako eremua lehenetsi beharko litzakela uste dugu, bertako 25 hektarea bete artean gainerako natur eremuak garatuko ez direla ziurtatuz. Izan ere, iritzi dugu, eremu publikoa lehen aipatu dut ere, bilera honetan, Zubieta dela lurzoru publikoa eta gainera 25 hektareako lurzorua jasotzen da Hondarribiko lur eremuan, jarduketa ekonomikorako 80. urteaz geroztik esango nukenik, eremu horren garapena aurrikusita dago eta 2022. Urtean oraindikan oinarriak ere ez dira jarri. Orduan uste dugu eremu hori 10 hektareako beste eremu txikiago eta lurzoru pribatu baten gainetik lehenetsi beharrekoa dela. Irizpidei dagokionean, hiri jasangarritasunari dagokionean, guk uste dugu hiri kalitatea hobetze aldera eta Mendelun eta Eskapatxulun eraikitako parkea hobetzea finkatutako hiri lurzoru gisa sailkatuz eta antolamendu xehetua APOan bertan jaso beharko litzatekela. Hau oso garbi daukagu ere. Izan ere, aurreko hirigintza tresnek edo arauek jasotzen zuten Mendeluren berroneratze bat gertatu beharra zela eta lan batzuk egin beharrezkoak zirela nahi eta nahi ez. Eta ez 97ko arau subsidiarioek ez dute lortu berroneratze hori edo auzoaren berritze hori 2017ko anulatutakoa izan zen APO arek ere jasotzen zuen bere helburuetan Mendeluren biziberritzea ekarri behartzela eta 2022. Urtean oinarriak ere ez ditugu ikusten. Ez badugu APOan bertan jasotako xehapen antolamendu xehatu bat egiten berriro gauza bera gertatuko zaigu eta hemen planteatzen den dokumentu honetan planteatzen den jarduketa programan plan berezi baten bitartez egitea aurrikusten da. Hau da, plan orokorra onartzen denetik, beste 2 urteko prozedura izango dute aurretik eta beste hainbat urteko obrak egikaritzeko prozesua ere. Gehiegi atzeratuta gaude eta oraindik gehiago atzeratzea ez dugu bidezko ikusten. Askar mugikortasunari dagokionean, iritzi diogu garraio publikoaren ikuspegia eta Irungo tren geltoki intermodalarekin loturaz aipatzen den horretan, Hondarribian topo edo tranbiak izan beharko luken lekua ere jaso beharko genukela. Bestalde, aparkatzeko arazoari konponbide eman behar zaio. Ados gaude jasotzen denean, etorkizunera begira ibilgailuen murrizketa bat gertatu edo bilatu beharrekoa daukagula, baina hori gertatzen ez den bitartean, herritarrek herrian zehar ibilgailua aparkatzeko aukera baliatu beharko genuke tresna honen bitartez, APOaren bitartez. Eta are gehiago esaten dugu, edo proposatzen dugu etorkizunera begirakoan, ibilgailu kopurua txikiagoa izango balitz, baliatuko genituzkeen espazio horiek oinezkoen joan etorriak edo egonaldi erabilerarako bideratuko genituzkeela. Eta lehen aipatu dut jarduketa programa edo zonen araberako antolamenduari dagokionean proposatzen dugu oro har atalaren barnean arau subsidiariotatik eratorritako eta orain arte burutu gabeko babes publikoko etxebizitzak gehitu egingo direla arau honen estandarrak kontuan hartzeko garaian, lehen aipatu dudan bezala. Eta gainera etxebizitza hauek, kopuruan behintzat, lehentasunez jorratuko direla beste edozein jarduketen gainetik. Iruditzen zaigu oso importantea dela, babestutako etxebizitzak jorratzeko garaian lehentasunez jorratzea adieraziko dugula. Eta zonaldei dagokionean,
Mendeluko iparra eta eskapatxuloren garapena apoan bertan jasoko da antolamendu xeatu bidez, lehen aipatu dut. Gabarrarin nahita nahi ez mantenduko da itsasera bilerarako aktibitateetarako jardunen beharra gutxienez 20 metroko zortasuna betetzen ez duten eraikin guztietan. Baita eraikigarritasun berriko eremuetarako, babes publikoko etxebizitzak jorratzen diren eremuetarako, apoan bertan xeatutako antolamendu bidez jasoko dira gutxienez jarduketa erdia. Izan ere, bat izan ezik, jarduketa bat izan ezik, eta lehen alkateak adierazi duen Blanca de Navarrako jarduketa izan ezik, beste guztiak plan partzialen bitartez jorratuko direla aipatzen da. Horrek, Mendeluko kasuan aipatu dudan bezala, suposatzen duena da, praktikan bizpahiru urteko tramitazio prozedura bat ematen denean, eta jakin badakigu, apoa onartzen den egunean, esperientzia hori badaukagulako, 2017an gertatu zen bezala, jarduketa pribatuko eraikitze proposamenak bata bestearen atzetik segituan mahai gainean jarriko direla, eta hori ekidite asmoz uste dugu nahita nahiez lehenestu egin behar direla, antolamentu xedatu bitartez, babes publikoko etxebizitzak jorratuko dituzten eremuak. Ahotsan Itzudal taldearen iritziz bukatzeko, ekarpen hauekin hobetu liteke gaur eztabaidagai dugun apoaren helburu eta irizpideen dokumentua. Koherentzia maila modu nabarmenean hobetuko genukelarik. Horretaz gain, uste dugu ere, Euskal Autonomia Erkidegoko legediaren, lurzoruaren legediaren irizpideekin lotura sakonagoa izatea ere ahalbidetuko genukela. Mila esker. Igor, bai, orain talde sozialistak. Zuek ikusi aipatu dugu interbentzioak egitearenat. Josu, bai. Bale. Bai, bale. Conforme. Con la venia. Eskerrik asko gure aldetik eta aipatuko dugu alderdi ona. Eta alderdi ona esanguratsuena behin da gobernu taldeak egin duela baliabide propioekin kasu honetan udal arkitektoa eta bulego teknikoarekin apo berriari ekiteko. Gure ustez oso berri ona da eta bermea ematen du lanak egiten ari direla eta egingo direla. Hala ere, alkateak berak irakurri du, banatutako txostenaren 20. orrialdean esaten dela plan orokor berriak zuzendu beharko dituen alderdien artean daude Hondarribiko udalerriaren ezaugarri den dentsitate txikiko hazkundea eta osorik irakurriko guk erabili dugu hori gure boto partikularra justifikatzeko, baina gauza bat da esaten dena eta beste bat egiten dena, eta kasu honetan egiten den proposamena da justu hemen zehaztu egiten diren irizpideen kontrakoa. Hau da, sakabanaketa, bizitegiaren sakabanaketa areagotu egiten da, lurraldearen artifizializazio maila areagotu egiten da, eta jasangarritasuna urratu egiten da. Datuak, batzutan harrigarria izaten da hemen gertatzen dena. Gaur bertan ikusi dugu pandemiaren eraginez, bete eten egin behar izan dugu gure bilkura, karbono dioksidaren maila langaz gaindi jasan izan dugulako. Eta aurten ikusten ari gara, aldaketa klimatikoa etorri dela geratzeko, eta ikusten ari gara turismoaren, hau da, bereziki hemengo kasko historikoen gentrifikazioa
izugarria dela. Aukera paregabea daukagu, aporen bitartez lanabes bat eukitzeko alako arazoei aurre egiteko. Pandemiaren kasuan, zerbitzu publikoak indartzerakoan eta gure hiri egitura egokiago antolatzen, eztabaida eta alkate jaunak aipatu izan du, egingo da etxebizitza turistikoen araubidea, ondo? Eta zergatik ez da hemengo txostena onartan aipatzen. Lehentasunak markatzerakoan eta xehetasun kasu honetan 9 urrats aipatzen dira eta udaleko webgunean agertzen da eta alkateak berak aipatu du, gaur 4. urratsera betetzea gatoz, beste 5 gerazten zaizkigu, eta orain artean larria iruditzen zaigu guri, sostengatzen da, udal gobernuan sostengatzen duen talde politiko bakarrak bere egiten du, eta gaur, gauzak okertzen ez badia behintzat, oposizioko talde guztiek aurka bozkatuko du. Hori, zertaz ari garen kontuan hartzen baldin badugu, larria iruditzen zaigu. Alegin handiagoak egin behar dira, lortu alizateko ez bakarrik eremu sozialeko talde eta eragileen babesa. Oposizioko taldeen babesa ere, gehiago egin behar da. Esaten nuen datuena eta guk ikusten dugu proposatzen diren oso ikuspegi murritza erabiltzen du udal gobernua apoarena. Da bakarrik eraikinen eta lurraldeen antolamentu ekonomikoa. Gainerako guztiak, bai naturari dagokionez eta gizartearen garapen, oso modu ahulean eta konsideratuta daude. Eta gu kezkatzen gaitu ikuspegi murritza horrek orokorrean. Gu parte hartuko dugu. Parte hartzean ari garen moduan, eta gure datuak eta gure boto partikularretan saiatu izan gara etxebizitza turistikoen kezka datuekin hornitzen, zer gertatzen ari den azaltzeko. Datu eta erabili ez ditugunak dokumentu publiko honetan, hartu izan ditugu etxebizitza mota eta bertan bizi diren aragoera, hau da, udal erroldetatik datu publikoak dira, atara ditugun datuak, da, etxebizitza hutsak konsideratzen diren estatistika honetan, 19,7 dira. Alegia, 1686. Badakigu, definizio horretan arazo asko izaten dira, eta kuantifikatu egiten da, gutxiago izan daitezkela 1126, definizioen arabera, eta estipulatzen da 560 etxebizitza. Hau, egiturazko arazoa da, hiri honetan. Egiturazko arazoa, geroari begira eta etxebizitza turistikoekin lotuta dago. Jarduera ekonomikorako konsideratuta daude etxebizitza horiek. UPT kartel hori jartzen den horretan, etxebizitza hori alokairoen merkatutik ateratzen da, etxebizitzaren salmenta merkatutik ateratzen da. Eta geratzen zaigu zuloa, udan erabiliko da interes ekonomikoen arabera, baina neguan zuloa, zulo peltza da. Areagotzen ari dira eta gure bizitegi parkean pisu estatistiko esanguratsua hartzen ari da. Horregatik konsideratu egiten dugu, kontuan hartu behar dela, hau, irizpide eta helburuetan, txosten honetan, gero garatu alizateko. Eman behar zaion garrantzia, hasieratik eman behar zaiolako. Uste dugu informazio estatistikoa nahikoa izan daitekela, esku artean daukaguna, guk erabili ditugunak, apo txukun bat egina alizateko, baina jakina. Irizpidetan eta helburuetan markatu behar dugu, zein nolako hiri antolamenduko plan orokorra nahi dugun.
Eta kontuan hartu beharko genuken, eta hemen Igorrek aipatu izan du, APO urte askotako araua delarik, kontuan hartu behar dugu, ez dauzkagun arazoei soilik etorri direnak. Izango ditugun arazoei erantzuen behar digula. Tamalez etorri dira. Pandemiak erakutsi digu, batzuk, aldaketa klimatikoak beste batzuk, eta hemen turismoaren kasunetan jarduera ekonomikoetan beste batzuk. Horiek guztiak, gure ustez behintzat, APOan jorratzeko arazoa dira. Aukera izango dugu. Guk ez dugu amore emango. Amore emango, aprobetxatuko dut, berriz ere berdintasun teknikarien kasuan, aipatu dugun moduan, segituko dugu, pentsatzen dugulako guztiontzako, ez bakarrik beharrezkoa dela, guztiontzako ona delako. Guk aurkeztutako boto partikularran gehiago ez nahi luzatuko, ze iruditzen zaite iradokizun eta proposamen batzuk egin ditugu, interesgarria izango litzateke dokumentu honetan txertatzea, iradokizun proposamen moduan, irizpide eta helburuen artean. Hondarribiko hiriko ondare publikoaren inventario egitea, bizitegi parkeko etxe bizitzan hau da, alokairuak irizpide batzuk jartzea, ezta? Kontzeptu bezala alokairu sozialeko etxe bizitza parkea edo bizitegi parkea egitea, Hondarribia lantzen aipatzen dugu, zertarako daukago Hondarribia lantzen, bere xedea denean, egoitza eta industria eraikinak kokatzea eta zerbitzu mota guztiak ezartzera, zuzendutako lortzuara, sustatu, antolatu, urbanizatu, erosi eta saltzea beste modu batzuetan, sustatu, proiektatu, eraiki, hau bete-betean ez bada sartzen, APOren kontuan, ez dakit, nik uste hemen alfabetizazio tekniko irakurtzerakoan nahikoa daukagula guztiok, ulertu alizateko, APOaren gaia dela hau ere. Eta orduan, Hondarribia lantzen errebizatu behar dugu. Ez badu bere xedea betetzen, beste zerbait behar dugu. Bueno, proposamen horiek eta azkenik ohar bat erabilitako prozedura, ezta. Guk aurkako botoa eman genuen, ez elementu guztien kontra geundelako, hau da, prozedura behartu egiten gaituelako guk parte hartu ahal izateko prozesura honetan. Uste genuen, guk behin boto partikularra aurkeztuta, transazio prozesu bat izan zitekela. Ez da alakorik izan, hau da, harremana izan dugu, egia da. Baina ez da aukerarik ireki, adostasuna edo tarteko proposamenak gauzatzeko. Hemetik aurrera, gure egitura kontutan hartu, boto partikularra bertan bera geratuko dira, bere osotasunean bozkatuko direlako, guk alde bozkatuko du batean zein bestean, baina gehiengoak bere legea inposatuko du eta atzera geratuko dira. Guk berriz ere, aurkezten den dokumentoen kontra bozkatuko dugu, berriz diogu, ez bere edukietan guk aurka gaudelako, baizik eta prozedura behartzen gaituelako, guk parte hartu ahal izateko egin dugun moduan. Eta aurrera begira, eta honekin amaituko dugu, alkateari eta udal gobernuari eskatuko genioken, bereziki albidetzea modu bat oposizioko taldeek idazkera prozesuan benetan parte hartu ahal izateko. Eta benetan parte hartu ahal izateko esan nahi dut, egon daiteken modu bat, edo idazketa taldean eta ez bakarrik kontsultak eta ekarpenak egin ahal izateko, eta lehen Igorrek aipatu du, azkenengo dokumentua egindako bileran mailan agertu izan zirelako, udal alkatea eta udal gobernuaren esku egon daiteken albidetzea modu bat prozesu horretan parte hartu ahal izateko. Gure ustez,
asmoa implizito ulertzen dugu legealdi honetan lehenengo zirriborroa alegia esandako 9 urrats horietatik laugarrenean ari gara une honetan eta nik uste 7. 8. urrats bitartean plantea daiteke legealdi honetan. Bueno, nahiko ez du izaten dugu. Badago gauza bat, elementu bat, ez gauza bat bakarra, elementua edo eremu bat bakarrik udal gobernuari dagokiola. Alkatearekin hitz egiterakoan agertu zen, ezta. Bete beharreko baldintza administratiboak, alegia, informeak eta txostena. Erantzukizun hori udal gobernuarena eta soilik udal gobernuarena da. Egon daitezken beste erakunde batzu jakina, baina betetzeko ez badira betetzen eta epeak eta egiterakoan horrek baldintzatu egiten du prozesua. Baina erantzunkizun hori gure mailan ari garenean udal gobernuarena da. Aintzat hartu behar da. Eta, bueno, gure boto azalpena izandakoa eta berriz ere eskertu nahi dugu eta ez dugu astirik izan begiratzeko sozialistek aurkeztutako txosten mardula, bai, oso batzuk interesgarriak izan daitezken, baina gure aldetik, udal gobernuari, gure jarrera irekia erakutsi dugu. Erakutsi dugulako, erabiltzen dugun informazioa partekatzeko prest gaude eta gure ekarpenak modu positiboan planteatzeko. Beraz, udal gobernuaren esku dago gugandik, behintzat eta oposizioko talde guztiekin lankidetzan jardun ahal izatea. Besterik gabe, eskerrik asko. Eskerrik asko, Xabier. Nik lehengo gunean bozeramalek elkartu ginean planteatu genuen interbentzioak egitea udal talde guztiek eta gero botu partikularren bozketa egitea. Ez dakit ondo iruditzen zaizuen. Oda, nolabait esateko balorazioa egin den proposamenari buruzko balorazioa egin dezan talde sozialistak ere. Eta gero botu partikularren bozketa. Bai? Horregatik nire ordena. Vale. Muy bien. Bueno, pues nosotros hemos presentado... Guk aurkeztu diren irizpidei buruzko dokumentu bat eta aurrerakinari egindako proposamen batzuk aipatu ditugu. Eta jasangarritasuna handitu nahi izan dugu, etxebizitza publikoa ere bai, eta bertako inguruneak hobetu ahal izan ditugu. Eta 10 urte iragan dira azken apotik ona eta hainbat aldaketa izan dira, bai gure bizimoduetan, eta hori aipatu da aurretik ere, Xabierrek ere aipatu du, gaur egungo testu ingurua oso ezberdina da duela 10 urte azken plan orokorrean bizitakoa, baino ezberdinakoa. Hor dauzkagu Ukrainiako gerra, pandemia, energiaren krisia, energiaren kostu handia, klima aldaketak duen eragina, ikusi dugu bere eraginak Hondarribin bertan ere izan ditugula, enpleguaren transformazioa, mugikortasuna, turismoak izandako eraginak ere asko aldatu dute gure testu ingurua eta bizi dugun udalerri hau. Eta hala eta guztiz ere kontuan izan behar dugu eta plan orokorrean ere adierazi behar dugu gure baliabideak mugatuak direla eta lurraldeari dagokionez ere mugatuta gaude. Eta sarritan hastea ez da aukera bat, itsasor daukagu, aireportua, eta horiek gure mugak dira. Beraz, gure hirigintza plana ezin da etengabe hasi. Aitzitik errespetatu egin behar ditugu gure muga horiek. Eta bestetik esan, proiektu honek aurreko abestu behar duela, bertako eremu industrialak ere indartu egin behar direla, aipatu dugu hori, Zaldunborda gainditu behar da, Zubieta Ordenebia ere bai, Gantxurizketa aldatu behar da, bertako arrantzagintza ondartu behar da, dagozkion azpiegiturak eskaini barrizkiogu, bertako merkataritza txikia hobetu behar dugu, bertako kultura ondare indartu behar dugu, hau da, lasai atsegina izango den herri bat nahi dugu,
klima aldaketa beti ere kontuan izanik. Baina guk hemen, gaurko interbentzioan, gure etxebizitza hitz egin nahi dugu batez ere, izan ere aurrerakina aurkeztu zenean, jendeak lehenengo galdera hori egiten zuen, da zenbat etxebizitza eraikiko dira, batzuk galdera ikurrarekin eta beste batzuk harridura ikurra jartuz. Eta berriro ere ikusi dugu aldarrikatu egiten direla hainbat guneren garapen hori. Eta badirudi batzuetan etxebizitza pribatuar sustapena dela helburu bakarra. Eta hor markatuko ditugu gure ezberdintasun nagusienak. Eta enfasia jarriko dugu bertako etxebizitza politika publikoetan. Aurkeztu zaigun dokumentu honetan gogorarazten zaigu Hondarribian etxebizitza arazo nabarmenak ditugula, larriak. Eta denok dakigu bapatean alokairu kontrata bukatu zaion pertsonen kasua eta beste alokairurako etxebizitzara aukerarik ez duten bizipenak. Denok ezagutu ditugu horrelakoak. Eta aurkezten diren helburu hauetan eta proposamen honetan ez zaie erantzuten arazo horiei. Oso helburu orokortzat ematen dira, baina ez dago jarduketa zehatzik, kudeaketa konpromisorik, ez aurrekontu konpromisorik ere horiek gauzatu ahal izateko. Bestetik eta hitzitik garapen berriak bai bermatzen dira. Etxebizitza pribatuen garapena lan handia egiten da garapen hori bermatzeko eta promozioa bilatzeko. Baina hemen ezinbestekoa den puntu bat ere falta zaigu, izan ere interes publiko eta sozialeko motiborik ez dago. Hau da, hori justifikatzeko argumenturik ez dago. Etxebizitzaren euskal legeak aipatzen digu garapen, etorkizuneko hirigintza garapenetan planifikazioa eta kohesioa egon behar duela, berroneratu egin behar direla. Bestetik, herri eta herriz gaineko planteamenduak antolatu behar dira, etxebizitza publikoen gatez, interbentzioak egin behar dira, beti ere dauden etxebizitzen segurtasuna, bizigarritasuna, hobetuz eta irisgarritasuna ere bai bereziki. Gogoratu behar dugu, aurkeztu zaigun dokumentu honetan dauden gidalerro nagusiei dagokionez, oso modu partzialean agertzen dira eta guk osotasunean aztertu behar ditugu. Ez da nahikoa eraiki daitezken etxebizitza kopuru maksimoa hartzea. Beste helburu batzuk ere kontuan hartu behar ditugu. Beste gidalerroak ere zeintzuk diren erabaki behar dugu. Ezin ditugu datu horiek manipulatu, ezin dugu gezur bat onartu, non esaten dugun etxebizitza gehiagok etxebizitzaren prezioa jeistea ekarriko dutenak, edota alokairuko irisgarritasuna hobetuko dugula. Aurkezten zaigun eredu hau, aurrerakinaren eredu honek ez du hirigintza jasangarriaren perspektiba modernorik. Ikusten da bertako jarduketa guztien helburuak kontuan hartu behar dugu, berreraikitza izan behar du, gutxitu egin behar da zoru berrien erabilera, eta bertako diseinua berrin egin behar da daukagunean oinarrituta. Aurkezten zaigun plan honek aitzitik, justifikatu egin nahi ditu lurzoru berrien okupazioa. Horretarako ikuspegi onak dauzkaten guneetan luxuzko etxebizitzak aurreratuz kasko urbanotik urrunago eta etxebizitza ederragoak izan daitezen. Eta horretarako jasangarritasun energetikoa erabiltzen da aitzakiatzat. Eta beraz ez ditu berroneratzen aukerak aztertzen. Bertako etxebizitza pribatuak handitzen dira. Eta bakarrik agertzen da bertan, maximo bat gainditzea, ez gainditzea dela helburua eta hiria handituko da behar izan hori badu, baina ez da negozioa aitzakiatzat hartu behar horretarako. Planteatu dugu gerta daitekeela baita ere, apo berriarekin, eta ez dakigu aurrez gertatutako gauza bera gertatuko dela, eta etxebizitza babesturako kualifikatuko da lurra legea betetzeko, baina gero benetan ez da horretara bideratuko, ez? Etxebizitza babestua eraikitzera. Txostenek dioten bezala, hau da aurrerapen txostenak dioen bezala, etxebizitza falta, prezioa, hori guztiak kezka handia dira, Hondarribiko herritarrengan 2018ko azterlanak ere esaten du, ez dagoela errenta
ordaingarririk eta ez duela asetzen eskaintzak ez duela eskaera asetzen. Hondarribian ez dago pobreziarik, RGIa oso jende gutxiek dute, baino zergatik etxe bizitzaren prezioak bota egiten dituelako diru ahalmen txikiena duten biztanleak. Administrazio guztiak bat datoz, etxe bizitza politika modernoek hainbat ardatzen inguruan biratu behar dutela. Birgaitzea, irisgarritasun unibertsala hobetzea, eta arazo handi horiek herritar ahul askoren bizitzari eragiten diote, baitare Hondarribian ere. Hondarribian badago irisgarria ez den etxe asko, badira adineko pertsonak ezin direnak ia etxetik atera horregatik. Arazo hau honi ez ikusiaren egiten zaio, invisibilizatuta dago, ze txostenean ez dago jasota, ze txostenean dioenaren arabera oso esku hartze gutxi egin behar dira, birgaitze esku hartze gutxi, baina herritarren funtsezko eskubide eragiten die, eta ez da arazo pribatu da, aspaldi utzi zion pribatu izateari, eta dimentsio publikoa izan behar du arazo honek. Eta nola esan dezakegu ez dagoela birgaitze premiarik, ez dago etxeak erortzeko beharrik gabezi handiak izateko, adibidez ez egotea igogailurik edo ez betetzea eraginkortasun energetikoko irizpiderik, estrategia energetiko global bat falta zaigu eta begi bistakoa da. Azpimarratu nahi dugu baita ere, planteatzen diren bizitegi garatpen batzuk, berdeguneak ezabatzea da kartela, trafikoa asko ekartzea errepide askotara, bada muino bat hirigunetik oso urrun dagoena, gaizki komunikatuta, ikuspegi politak ditu, baina baita ere inpaktu paisajistiko handia ere. Harrigarria egiten zaigu, garapen urbanistiko hauek ondo idatzita egotea, ondo garatuta. Dokumentuan erreferentzia bakarra egiten zaionean, tudelenean eta botikan, etxe bizitza babestuari, baina eremu horretan ez da zehaztu inolako jarduketarik. Hau da, gainetik pasa dira. Konstante bat da dokumentuan, bada etxe bizitza babestua. Baina etxe bizitza libreaz ari garean hitz egiten, badago irudeko planoak eta argazkiak eta hori dana. Eta hemen aldiz beste gaiak gutxiago jasota daude. Guretzat lurzoru berrien okupazioa eta urbanismo eta etxe bizitza modernoen ukatzea begibistakoa da, basako garapen jasangarriko edo zen printzipioen kontra doa, eta ere eraginkortasun energetikoari dagoenez, desastre bat da, eta garraio pribatuaren mugimendu asko eragingo ditu, paisaje inpaktu handia dauka, Hondarribiaren itxura aldatuko du. Infografietan lau alturako etxebizitzak ikusten dira, pendiente handia duen terreno batean, etxebizitzek seguruenik bista politak izango dituzte, baina pribatua da, ikuspegia pribatua da, egoista eta ez solidarioa gure ustez. Eta zuzkidura publikoei dagokienez, gutxi hitz egiten da etxebizitza babestuaz, eta ez da aipatzen alokairu sistema babestu baten sorrera, ez dugu gure erantzukizun guztia Eusko Jaurlaritzan jarri behar, Hondarribian baditugu baliabideak, eta legez behartuta dago alokairu babestura bideratzera hainbat neurri eta hainbat baliabide. Beraz, alokairuko etxebizitza proiektuak sustatu behar dira, nahitaezkoa da. Birgaitzeari dagokionez, eta Mendeluren kasua zehazki aztertuz, arazo asko ageri dirtu izan dura hainbat txostenetan, Eusko Jaurlaritzak eginikoan adibidez, zaurgarritasun arazoak salatu zituen, gure udalerriko hainbat gunetan, iruditzen zaigu lurzoru ondareetarako bideratzen diren
baliabideak horretan erabili behar direla, arazo horiek konpontzeko erabili behar direla. Mendeluri dagokionez, iruditzen zaigu edo gogoan dugu Eusko Jaurlaritzak txosten bat, azterlan bat aurkeztu zuela, eta esan zuela Mendeluk zaurgarritasun maila oso handia zuela. Hori zioen txostenak, azkenik transferentziez hitz egin nahiko genuke, VPO transferentziez. Ez dugu uste azken urteetako VPO programazioek gauzatuko direnik etorkizunean, eta horregatik kontra gaude, transferentzien kontra eta haien monetizazioaren aurka erabat. Ez dugu uste diru hori etxebizitza babestura iritsiko denik inoiz, beste gauza batzuetara bideratuko dela uste dugu, iruditzen zaigu ez dela APOaren letra txikian idatzitakoa jasoko. Ez dugu transferentzia gehiago nahi ditugu etxebizitza babestuak eta etxebizitza askeak kokapen beretan, leku beretan. Gai asko oso azaletik ikutu ditugu eta ez ditugu aipatuko beste batzuk, publikoaren defentsa, mugikortasuna, auzoen premiak, iruditzen zaigu lan honetatik aterako den dokumentua oso lotuta egongo dela apirilaren 15ko plenoan esandakoa hori, aintzat hartu beharko ditu araudi berriak, herritarren parte hartzea, gomendio teknikoak, erabaki politikoak, eta araudi berriak APO bidezkoagoa sustatu behar duela, horregatik guk kontra bozkatuko dugu. Orduan orain boto partikularrak bozkatzeari ekingo diogu. Bueno, nik bakarrik gauza bat esan, EH Bilduri, zuk esan duzun... Nik markatu, baina berriz denak ezitzen bagerizketan, erronda egin beharko dugu. Bai, baina, prozedura berria da guztientzako, eta guk ez dugu bere proposamenaren buruzko eritzia eman, baina bozketara joan gaitezke zuzenean, Ez minon, aipatu genuna zen, ondoren, bozketa egin eta gero, talde bakoitzak izango zula aukera, bozketa horretan agertutakoarekin eta iritzia emateko. Horrela doztu genuen. Horregatik, bestela beste erronda bat egin beharko dugu. Nik ere gauza asko ditut esateko, horregatik, Orduan, zer egingo dugu, sarrera registroan EH Bilduk lehenago sartu zuen Abotxanitza baino, edo aurkeztu den ordenean. Bai, oso ondo. Oso ondo iduritzen zain, lasai, hurrengoan horrela egingo dut. Eta ziur nago lortuko dudala denen adostasuna. Beraz, Abotxanitzen boto partikularra bozkatuko dugu orduan? Beraz, Abotxanitzek aurkeztutako boto partikularraren alde. Kontra. Abstentzioa. Eta orain, EH Bilduk aurkeztutako botu partikularraren alde, kontra, abstentzioa, orduan, orain iduritzen bali mazaizue, egin dezakegu beste interbentzio buelta bat, iduritzen bali mazaizue, eta gero ja, pasako gara proposamenaren bozketara. Orduan, alde horretatik
zera, hasiko gara oraingo zera, bozketaren ondoren, gure interbentzioekin. Horretan ez genuen zehaztu, ze ordena erabiliko genuen. Txikitik handira, lehen handitik txikira indugulak. Esaten dut. Ole, porque sí, Hondarribin esaten duen bezala, ni hasiko naiz. Bueno, ikusi dezuen bezala, zuen aldeko bozka eman dugu. Neurri handi batean, zuek proposatutako hildo nagusiekin bat gatozelako, gainera uste dugu, guk egiten ditugun proposamenak eta zuenak esparru ezberdinak latzen dituztela eta osagarriak direla. Eta sakonago aztertu beharko genituzken gaietan, adibidez, etxebizitza batzuk ez egitearen inguruko ideia horretan, ziur gaude zuekin adostasunera iristeko gaitasuna edukiko genuela, eta horregatik eman dugu aldeko bozka. Hori, EH Bilduri esan behar geniona. Eta udal gobernuarekin jarraituko dut. Bueno, gure premisa izan da, ez dadila izan, ez garelako saiatu. Eta badakit, horrela hitz egin dugulako ere bai, askotan gure bi taldeen lanketan zailtasunak izan direla, komunikazio aldetik zailtasunak eduki ditugu, Mariak ere hasieran azaldu du politika egiteko moduan oso urruti gaudela, eta postu egiten dela, nik ez dakit posteko zerbait den, ze azkenean gu biok adostasunetara iristeko gaitasunik ez edukitzeak azkenean ondorioa du herritarrengan, eta benetan uste dut ez dela posteko zerbait, baina gu saiatu gera. Guk uste dugu lan kolaboratiboetan dokumentu bat izaten dela abiapuntua eta horren gaineko ekarpenak egitean datzala prozesua eta tresna enatzea. Baina hemen askotan aipatu dugun bezala, azkeneko urte honetan ez gara bildu, eta beraz, abiapuntua behar zuenak helmuga izan da. Teknikariek beraien lana egin dute, udal gobernuak emandako irizpideen hoien arabera, eta iritsi zaiguna edo oposizioko taldeei egotzi zaigun jarduna izan da testu horren gaineko valorazio bat ematea. Hor, Isasiko oso ondo azaldu du, honen inguruko gogoetan guztiz bat gatoz berarekin. Eta prozedura hau legala izango da, noski, hortan ez dugu inolako dudarik, baina legala izateak ez du esan nahi zilegitasuna bermatzen duenik, ez da benetako beharrak asetzen direnik. Igorrek ere leheno aipatu du filosofia eta jarduketa programaen arteko koherentzia falta ikusten geniola zuen proposamenari. Egin ditugun proposamenak, bi hauen arteko gap edo salto hori nolabait xamurtzeko egin ditugu, baina ez dituzue onartu. Eta ikusten duguna da, EAJ gobernuan dagoenetik, Hondarribia elite batentzako hiria bihurtzen ari dela. Ausartuko gara esaten, eta oposizioko taldek ere komentatu dute, Hondarribian 5.000 euroko dirusarrerarik ez duten familiek oso zaila dutela bertan bizitzen. Eta honek, herri antzu bat eragingo duela, ez gara gure oinordekoei bizitokia bermatzen ari. Orduan, hori ere kontutan hartzeko gai garrantzitsua da. Ez da lehenengo aldia aipatzen duguna. Argi ikusten dugu, dokumentu honek hartzen duen tankeragatik, ze gertatuko den apoa onartu eta horrengo gunean bertan. Hor egongo dira, enpresa pribatuak, hirigintzako batean, obra baimenak eskatzen, ekimen pribatuko etxe bizitzak egiteko, aldiz, ekimen sozialerako etxe bizitzak, ikusi beharko dute nola berriz deitu beharko ditugun batzordeak eta nola elkartu beharko geren udal batzan, plan berez eta plan partzialak idazten hasteko onark eta orduan berriro ere hasiko gara arazoa geroz eta sakonagoa egiten. Orduan, testu inguru honen aurrean, galdera bat etortzen zaigu burura, eta da norentzako ari gara tresna hau idazten. Esan dugu,
azkeneko urtean ez garala bildu, baina ez da guztiz egia da, azkeneko 2 asteetan bilerak egin ditugula eta gaiari buruz jardun garela. Bilera horietan natur babesari buruz hitz egiten genunean ere, eta Igorrek ondo azaldu duen bezala, Zaldunborda eta Zubietako gure proposamenari buruz hitz egin dugunean, jaso dugun erantzuna izan da, enpresari ezin zaiola ezetz esan. Orduan, tuxe, hor dago pixka bat agian arrazoia. Ikusten dugun nolabait, gobernu taldearen joera dela teknokrazia itxuraz aurkeztea egiten dezuten lanketa, badirudi konponbide teknikoak ematen dizkio zuela herriko arazoei, eta ez da horrela, hemen eserita gaudenak politikaria gara, ez gaude teknikoak eseritak. Eta beraz, zuen eta gure hitzen atzean, gu guztion hitzen atzean eta diskursoen atzean ideologia bat dago. Igorrek lehen aipatu duen bezala, zuen aurkeztu dezuten dokumentuen helburu eta irizpideen atzean dagoen ideologia aurrerakoiago eta sozialagoarekin bat gatoz edo askoz ere hurbilago gaude, baina jarduketa programaren atzean izkutatzen den ideologia eskuindarrar horrekin ez gaude bat. Eta hala ere, urrun egonda ere, saiatu gara proposamenak egiten gure arteko postura horiek hurbiltzeko, baina badirudi ez dela momentua gurekin akordioetara iristeko, eta beraz, momentuz ez da momentua ez dare gure aldeko bozka jasotzeko, eta kontra bozkatuko dugu. Mila esker. Eskerrik asko. Ez dakit. Josu. Bueno, mos motxean. Behin eta berriz, bueno, primero, a ver, lehenbizik aldiz, posición ante Bildu y Ahotsanitz. Por nuestra parte, a ver, nosotros desde... Bildu eta Ahotsanitzen aurrean dugun jarrera badira gai batzuk onargarriak iruditzen zaizkiguzugunak eta beste batzuk ez ditugu erabat adostuta eta horregatik guk ezin dugu kontra bozkatu, baina hildo horretan doa abstentzioa, ez? Gai batzuetan ados gaude eta beste batzuk agian desberdin egingo genituzke. Planari dagokionez, guk gobernu taldearen proposamenari dagokionez, hau prozedura baten hasiera da. Eta hori ikusiko dugu, paperean islatzeko unean, ez? Benetan paperean jasotzen dugunean, nola garatuko diren alderdi ekonomikoekin, ingurumenarekin lotutako gai guztiak, batez ere etxe bizitza, eta bar. Leku abiapuntu desberdinetatik abiatzen gara, objetiboki bi leku desberdin dira. Gobernu taldeak bere garaian ezarritako plana du abiapuntu, irizpide eta helburu batzuk dituena landuak, nolabai, eta hori ulertu behar da, nik hori ulertu dezaket. Baina nolabait iruditzen zaigu egoera honen aurrean modulatu egin behar dela. Beste zentzu batean. Batez ere, izan ditzakegu puntu komunak adibidez politika industrialean, baina etxebizitzari dagokionez gerta liteke guk nolabait nukleo batzuk ezarri nahi ditugu non etxebizitza publikoa egingo dugun egokia ona tasatua, babes ofizialekoa, formula edo zein dela ere, baina dena etxebizitza librea egitea eta etxebizitza publikoaren politika ahaztea ez da gure irizpidea. Horregatik esan nahi dut, gu
hitz egiteko pres gaudela, lan egiteko pres, baina agian alderdi batzuetan gure helburuak ez datoz bazuen helburuekin, baina gure apostua, bere garaian talde sozialista etzen aurreko apoaren aldeko botora iritsi, baina Tudelenean adibidez bai ados jarri ginen, alokairuko bizitzak, etxe bizitza publikoak hori dena aurrera atera zen, baina hau oraindik oso berde ikusten dut. Edo adibidez Hondarribi guztian txanpiñoiak bezala, perretxikoa bezala egiten diren etxe bizitza horiek pribatuak dira. Eta horrela, erabileraren 40% udalaren patrikara doa, baina gero horrek ez dauka islarik etxe bizitza publikoan. Eta gure ustez politika hori aldatu egin behar da. Gu irekita gaude, pres gaude hitz egiteko, nahi dugu eredu berri bat eraiki Hondarribian, industrian dugun indarra aprobetxatu, merkataritza eta turismoa finkatu, alderdi kulturala zabaldu, jasangarritasuna ere landugu, pres gaude. Baina hemen denok dugu hitza, ez bakarrik gobernu taldeak, eta bide horretan hor egongo gara, eta gu enora bide horretan joango gara, eta espero dugu erdibidean edo topo egitea. Noemi, eskerrik asko eta zorionak, azalpen bikaina egin duzu. Nik uste oposizioko 3 taldeok erakutsi dugu gobernu taldea aurkeztu digun proiektua baino hobea ekiteko kapazitatea daukagula. Ez da gutxiesteko, nik uste lan bere gabeziekin, hemen badago elementu bat ez ditxuk aipatu duen, ez da ikuspegi soziopolitikoa eta nabarmen geratzen ari da debate honetan, ez da. Oposizio niri gustatu zait Noemik egin duen azalpena eta txosten hori ez dut aukerarik izan sakontzeko, baina irizpideekin bat gatozko eta planteamentu bizitegi parke modernoa, orekatua eta rehabilitazioaren inguruan egiten diren gogoetako partekatu egiten dugu. Errepikatzea, hau da guk aldeko bozka eta sozialistak aurkeztutako gogoeta hori bozkatzera aurkeztu izan balu aldeko botoa emango genioken, bat gatozelako, bat gatoz ere Agortzanitzek aurkeztutako boto partikular orokorrean iruditzen zaigu batzuek eta besteek lanerako material nahiko interesgarria, eta hori da gure eskaintza oposizioko taldeen aldetik eta aintzat hartzeko hemen planteatu izan diren materialak idazketa prozesuetan zabaltzen direnak. Berriz ere, eta honekin amaituko dut, lehen egin dudan eskaera albidetzea prozedura bat oposizioko taldeak parte hartu ahal izateko. Iruditzen zait, aniztasunaren ikuspegitik hemen egin diren ekarpenak ikuspegi aniztasuna eta berazgarria izan daiteken. Eta apo anitzagoa behin izan daitekela aukera badago. Egia esan, orain artean izan da nahiko prozesu itxia. Ez dut esaten, herritarren parte hartzearen aldetik abiatu zen prozesua aukera izan zen, baina nik dakidan neurrian udal talde politikoen aldetik ez da aukera handiegirik izan parte hartu ahal izateko. Espero dut aurrerantzean hori irekitzea. Eta gure aldetik, aipatu izan da, behartuta gaude prozeduraekin aurka bozkatzeko, aurka bozkatuko dugu, baina horrek ez du esan nahi elementu askorekin bat gatozela. Gabeziak eta hemen nabarmen geratu dira, nik uste oposizioko talde guztiek gabezi batzuk mai gainean jarri dugula, aukera dago, hoiei heltzeko eta hobetzeko idazketa prozesuan egingo den lan hortan. Eskerrik asko eta berriz zorionak, Noemi.
zuei entzun eta gero, duda bat sortu zait. Igual, hiru taldeak lehenago ados jarriko zaretenez, idazketa taldearekin zuek landu, eta gero ekarri proposamena, eta hasiko gora gu punta ateratzen. Asmo honenarekin, hori bai, asmo honenarekin. Ez dut uste eskuinekoekin, eta ez dut uste esker muturrekoekin ere. Ze egila da gaur sorpresa bat hartu dut, sorpresa handia hartu dut. Eta asko eskertzen dut, y lo voy a decir en castellano, he agradecido un montón, Noemi. Asko eskertu dut Noemi, nabartu izana aurkeztu duzuen testuan, antologikoa dira egia esan. Iruzkinetako asko antologikoak dira, baina xehetasunak alde batera utzita, gobernu taldearen erantzukizuna da. Oso zaila. Oso zaila da asmatzea, ze batzuk esate dizute, ez, boto hori, ez emango dizut. Baina pres gaude hurrengorako. Eta esaten duzu, a ver, leyendo el texto y escuchándos. Testua irakurrita eta zuek entzun da, orain alderdi sozialistarekin hasi naiz, baina gero jarraituko dut. Hau bat dator, eta gero balorazioa iristen da, eta esatut, eta jauzi hau noiz gertatu da, non galdu naiz, agian nire betaurrekoak ez dira egokienak. Baina Arkoiko adibidearekin barkatuko didazu, eta errespetuz esan nahi dut hau, baina Arkoilerako ez da proposatzen aurrerapenean alternatibetan proposatzen dena. Nik uste dut hori guztia azaldu zela, baina guztion artean landu behar dugu, prest gaude, erabat. Baina modu bada, finantzazioa lortzeko eta eman ahal izateko herritartasun izaera hori, baina zuen dokumentuan ikusi dudanean diapositiba, aurrerapeneko diapositiba da, eta ez irizpideetan jasotakoa, baina xehetasunak dira, nik prestutasun hori eskertzen dut, baina gustatuko litzaidake zehaztea, ez? Eta iruditzen zait, baditugula aukerak hori zehazteko, eta horrekin Josurekin bat nator, eta sinisten zaitu Josu. Baina aldi berean, ez dakit, berriz ere esaten dut, gobernu taldearen bakardadea, ez? Hala izango da. Horrekin egun ginenean komentatu genuen. Guri duritzen zaigu, hainbat proposamen horrela ulertu dugu, eta gaina zintzo esaten dugu, hainbat proposamen ez direla dokumentu horretakoak. Eta beraz, ez dakit nola esan behar dugun, erabilera turistiko garaudia egingo dela esango dugu ze horri aldetan ageri den, eta behar bada ez dugu letra beltxez eta hundiz jarri. Eta igual, epigrafe oso bat eman bertzaio, eta ez dakit zer, jasota dago. Eta nik uste dut horretan, gero eztabaidatuko dugu, kopurua, auzokako banaketa, gu ere hemen bizi gara. Eta hori ikusten dugu. Eta beharrezkoa dugu, hori bai. Uste dut denok zintzo izan beharko genukela, eta izan beharko genukela, erabilera turistikoko etxebizitzen araudiaren markoa plan orokorra dela. Eta horregatik besteak beste interesatzen zaigu plan orokorra lehenbailen finkantzia. Eta bitarteko irtenbideak, Xavier, adibidez, bitarteko irtenbideak ez dute balio. Guk ezin dugu orain araudi bat atera etxe bizitza turistikoei buruzkoa, eta impugnatu dute egin den toki guztitan. Eta esaten da, txertatuta egon behar duela hor, ez dakit nola kalifikatu. Madarikazioa da, jarri nahi duzuena. Ez que horrela dugu, eta horrela dugunez, esaten dut, eskertzen dugu, ze, debatean
debatean nik uste dut ari garela. Abotsan hitzen proposamenean baditugu gauza batzuk, bat ez gatozenak, oso garbi. Eta esate baterako da, esaten dugula jarduera ekonomikoetarako kopu aipatu du, eta da, organismo publikoak ematen digun aukera, bestelako Gidoa Lerro eta horietan oinarrituta, Zubieta garatzeko eta Gaintxurizketa garatzeko, eta ez da bakarrik enpresaren gatik. Guk hemen gaudenok, bizigaren gizartean, ez dakit ekimen pribatua nola ikusten dugun gure itxian gaudenean, minon, gure realitatearen zati bada, eta guk horri ere begiratu behar diogu, horri ere. Eta orduan, Zubietako, adibidez, barkatu proposamen zehatza, aipatzen, Zubietako hektaria guztiak bete arte bestelako ekimenik, edo jarduketarik ez gauzatzia, bat, ez dakilegezkoa izan daiteken. Eta ez dut, ikuspegi tekno ez dakizer horretan sartu nahi. Baina, ez dakitela den. Bi, komentatu genuen, Donostiko Miramongo parkearen garapena badirudi orain ja iritsi dela, mukuru, ez ja bete dela. Era bat, 28 urte pasa dire. Eta orduan, Zaldunborda, Elbiztieta, inguru horri zer esan behar dugu. Hortxe, herrian denok esan dugu, eta talde sozialistetik esan da, denok ezagutzen dugu gure herria. 10 hektarea horiek ezin dugu, beste gauza batzuekin gertatzen zaigun bezala, ezin dugu hartu eta, zan, bueno, nola hemen ez dugun egok ikusten, hemen jarriko dugu. Aipatzen ari naiz beste zerbait, ez? Pieza horiek trukatzeko gure inguruneak ematen dizkigun aukerak, eta ez dire, ez dakit nola esan, ez dire finitoak aipatu da, ez dakit zeinak aipatu duen, barkatu, baina mugatuak dire, eta denok jakitun gera horretaz. Orduan, nik eskertu jendut, atzo izan genuen elkarrezketan eta egin genuen lanketan, agertu ziren desberdintasun horiek. Horrela agertziak esan nahi du ez ditugula berriz planteatuko, ba ez, adibidez, Mendeluko planeamendu xehetuarena. Guk ez dugu ikusten, zuek ikusten duzean bezala, gehiago aurreratu daitekela, edo gehiago aurreratuko dela horrekin. Ez dugu ikusten horrela. Eta zuek esaten duzea, bai, minon esperientziak hori erakusten digu. Horretan, eta esaten dugu, minon, oaindik ere, nik alde horretan sakontzeko presnago, eta esateko, konplexutasun horretan, Mendeluk izan dezaken konplexutasun horretan, plan orokor guztia horren erritmoan jarri behar dugu. Batek erantzun dezake, zuen erantzuna da, bai. Guk horri ikusten dugu, benetan, asko baldintzatu ezakela, eta gero guk gure buruari egiten dizkigun zenbait kalkulure, ez ditugu ikusten modu horretan aterako direla. Hori da gure ikuspegia. Horretan, esan behar dut. Lehen esan dut, la soledad del equipo de gobierno, gainera, oso lertzen dugu, deno, ja badugu adin puxka bat batzuek, badakigu ze inguratzen ari zaigun, badakigu, bakoitzak bere autuak egiten dituela, gure erantzukizun hartuko dugu, eta legin hori berriz ere ingo dugu. Eta ez dakiz zenbat tokatzen zaigun, euneko ez dakiz zenbat tokatzen zaigun. Hori esaten denean, eskainerin berda, ez? Eta nik uste dut, benetan, eta ez da beti pilota aurrera botatzea, nik uste dut orain izan dezakegun, eta lehen esan dizuet hori, orain izan dezakegun lanketa moduan, hori gehiago ikusi, gehiago landu daitekela. Ezin delako
dokumentu guztia uste hemen jarri, eta esan, ala, elkarrekin ikusiko dugu. Dena den hori eta lehen aipatu dudan, eta asmo, pixka bat, ez dakit, ironikoa ez, asmo, pixkat humorezkoarekin, uste dut beste muturra dela, zuek lantzia eta gero guri aurkeztia, ez da, nik uste dut oso ondo gogorarazten diguzuela gure eginkizuna zein den, deskuidatzen baldin bagera, ez. Eta orduan, hortan, uste dut denok jakitun garela tarteko bidea topatu behar dugula. Baina, bueno, dena den, zera, horretan proposamen, zera, imaginatiboak baldin bat jugu, horiek tratatzeko ere prest gaude. Ez dut esaten, ez gaudela prest horretarako. Eta orduan ondo irutzen baldin mazaizue, orain bozkatzeari ekingo diogu. Bestela igual ahaztu ingo zaigu. Beraz, egin den bazpadare oso horik irakurriko dut. Hiri antolamenduko plan orokorraren irizpideak eta helburuak berresteko proposamena, bai eta plangintzarako irtenbide orokorrak eta jendaurrean jarritako aurrerapenari aurkeztutako iradokizun eta alternatibei emandako erantzuna ere erredakzio taldeak emandako dokumentuetan jasotako baldintzetan. Horri bai, ez, eta orduan ondo irutzen baren bazaizue, 9:25. Langileen zerrendan puntu horretan, galdera bat egin dut gizarte zerbitzuko langileek aurkeztutako dokumentua aktan agertzeko. Eta galdetu dut gobernu taldetik harremanik egondan erantzuna eman ote zaion, eskatuko nuke aktan agertzea eta galdera horri aldela erantzun ematea. Besterik ez, eskerrik asko. Horrexatik esan dut ordenezkoa esateko, ulertzen dut ez da orain esandakoaren arabera ez dela astirik izan, bakarrik eskatuko nuken erantzutea. Eskerrik asko. Eskerrik asko.